Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon Otsoaren hilbeteak lo egiten utzi aldizu, Ara, guri bai. Uste dut lorik egin ez duena zu izan zarela, Inigo. Bueno. Bai, Inigo esnatu. Ze gaur dirua izango dugu izpide. Bai, atera diru zorroak zuen txamponak ikusi nahi ditut eta. Ezagutzen dut gizon bat, kale kantoian jarrita. Ipuinarri garriak, kontatzen dituenak, txampon baten truke. Dragoia eta printzesaren ezinezko maitasuna, zartutako basoko loti ederraren azken eguna. Printza urdinak abandonatuta. Txalo gorritxuren dibu. Ados ego juri, baina bigarren kafean ez dugu gaur ekonomiari buruzko saio bat izango, zer? Ez, baina gaur diru ardatz duten albiste eta efemerideak aipatuko dizkizuet. Hasteko adibidez, gure Goierriko korrespontxalarekin konektatu behar dugu. Ea zer kontatzen digun. Maitena, hor zaude? Bai, hemenago bai, eta zerre, deskargako autobiako bidesaria martxan dago jada. Beasainen, Ezkio itsason eta deskargan bertan jarritako sistema baten bidez egingo da ordainketa. Egunero, 9.000 ibilgailu inguruk darabilte errepidea, eta guztiek ordaindu beharko dute bidesaria, motorrek izan ezik. Eta prezioa baldakigu? Bai, 2,53 euro ordaindu beharko dute ibilgailu arinen erabiltzaileek, baina deskontuak izateko aukera izango dute. Hala ere, asarre daude inguruko herrietako biztanleak. Ez da harritzekoa, badakigu diru kontuak nolakoak izaten diren. Hemen pitiklin bat zetorren. Bai, baina. Ulertu duzu beraz, ez? Gaur dirua da protagonista. Hala ere, gaurko efemerideak aipatuko ditugu. Bota. Pentsa. Bota, Inigo. Bale, gaurko egunez 2016an zendu zen Glenn Frey, musikari estatubatuarra, Eagles taldeko abeslari, gitarra jole eta sortzaile, eta aktorea. Miami Vice telesaien eta Jerry Maguire pelikulan agertu baitzen. The Eagles, 80ko hamarkadako soft countryaren erakusle nagusi izan zen, eta nazioarteko arrakasta lortu zuten 1976an Hotel California abestiarekin. Oh. Ipini, jarri. Eman. Uste dut hau dela orduan. To myself, this could be heaven and this could be hell. Then she lit up a candle and she showed me the way. There were voices down the corridor. I thought I heard them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely place. Taldeko kide batzuen arabera, Los Angeleseko goi mailako gizarteko bizitzaren deskribapena egiten du. Eta beste batzuen arabera aldiz, inozentziatik esperientzarako bidaia, besterik ez. Dena dela abestiak sekulako ospea lortu zuen. Grammy saria jaso zuten Rolling Stone aldizkariaren arabera historiako 500 abesti honenen zerrendan dago. Eta pelikula askotan agertu da tartean, Coen anaien The Big Lebowski filman. Pentsa, Euskal Herrian Egan eta Kelarre musika taldek abesti honen euskarazko bertsioak jo izan dituzte. Ongi etorri Hotel Californiara. Ongi xarbegarriara. Erazko dago Hotel California.
Singlearen azalean agertzen den hotela Los Angeleseko Beverly Hills hotela da. Hala ere kantuak ez dio hotel zehatz bati egiten erreferentzia. Baina badago Hotel California bat, Mexikoko Todos los Santos herrian dagoena. California hotelak 100 turista jasotzen ditu. Abestia konposatzeko inspiratu zuten mitoak erakerrita. Todos Santoseko etorbide nagusian dagoen hotel hauxe da Mexikoko B Kaliforniako hegoaldeko herri txiki honen erakargarri nagusia. Eta badirudi hotelaren arrakasta Eagles taldekoei ez zaiela gustatzen. Ai, diruaren hotsa. Kitxin, Kitiklin, kitiklin, kitiklin. Taldeak hotelaren jabeak salatu zituen. Bere abesti ospetsuenetako bat inspiratu zuen lekuan daudela sinestarazten dietelako ostatu hartzaileei. California hotelak 11 logela ditu eta 1950ean etorkin txinatar batek eraiki zuen. Abestia, esan bezala, 1976an argitaratu zuten, baina arazoak 2001ean hasi ziren. Kanadako bikote batek hotela erosi zuen eta taldearen inspirazioa zela iradokitzen hasi ziren. Kantarekin erlazionatutako bisita gidatuak egiten omen dituzte eta horrek zale asko erakartzen ditu. Baina azken albisteen arabera badirudi akordio ekonomiko batera iritsi direla hotelekoak eta Eaglesekoak. Klikitxin, klikitxin! Orain bai. Ba ez dugu musika alde batera utziko. Gaurko egunez jaio baitzen David Ruffin, The Temptations taldeko abeslaria. Hasieran koruak egiten zituen, baina Smokey Robinsonek erabaki zuen ahots nagusia izateko gaitasuna zuela. Hori bai, abesti egokiak idatzi ezkero. Horrela, My Girl edo Ain't Too Proud to Beg abestiengatik egintzen ezaguna gure David. On a cloudy day, when it's cold outside, I've got the month of May. Arrakasta lortu zuen, bai, baina zer gertatu zen ondoren? Diru kontuak? Bai, horixe. Berak protagonista izan nahi zuen, diru gehiago nahi zuen, izen aldatu nahi izan zion taldeari, The Temptations izan ordez David Ruffin and The Temptation izateko, Diana Ross and the Supremes ziren bezala. Horrek tirabira ugari sortu zituen taldean, eta azkenean 1986ko ekainaren 22an, kontzertu batera agertu ez zenean taldetik bota zuten, eta Motown disketxearekin harremana galdu zuen. Gerora, bai, bakarlari gisa aritu zen. Baguk nahiago dugu taldean aritzea eta ez bakarlari gisa. Horregatik, Garbine Larrea Iturralde gonbidatu dugu gurera. Senda Belarrek dakitena liburua idatzi du eta irakurtzen duenak. Ukenduak, tinturak, infusioak eta bar egiten ikasiko du. Baita hauek biltzen ere. Ara, infusioak Inigok behar duena astearte burzuri honi buelta emateko? Bai, indar berritzeko beharra daukat, bai. Bai, beharko, zeunai elordi dalgo dator eta esnez bagaude ez dugu ezer ulertuko. Hortxariko zaigu, adimen artifizialaren bitartez. Koloreztatzea. Bai. Txuribeltzezko argazkiak hartu eta kolorea eman. Iragana modernizatuko dugu, bai. Ze ondo, egun txuribeltz hauetan behar dugu kolorea berriz ere jarri, eta dimen emozionala zaparto artifiziala ere ondo etorriko zaigu. Beraz, jarrai dezagun, ez da? Hori da, Wordle jolasari buruz arituko gara. Trampak erakutsiko dizkizuegu, baina sekretoa da. Benetan trampak erakutsi behar ditugu? Bai. Benetan? Noski? Jesus. Oi, eme... Badakizue, euskal kantuak dio txin diruaren hotxa. Eta itoitzek diru gabe baina izarrak gurekin daude. Eta guk, hori urte herriak 18 dituela eta aste artea dela, ongitorri guztioi bigarren kafera. Zuekin, Jaun Andreo, Goierri aldeko gure korresponsala. Oraintxe antxe zebilen informazio ematen da, bapatean hemen dago. Zuei, adimen artifiziala, teknologia modernoena. Maitena Salinas Beiztegi, Arratsaldeon! Arratsaldeon, Euskal Herria!
Gaur batzuk eguna ilun xamar badaukagu ere, Goiuri kolore bizi-biziekin etorri da, arroxase jantzita, eta prest gaur programa honen lema eramateko, ze bestela ez da inora helduko garen. Goiuri ez Arandi, arratsaldeon! Arratsaldeon! Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide. Gaur, bigarren kafeak, 318 dauka, arratsaldeak 4:10, urtarriak 18 eta nik, Kristoren ajea. Bai? Ongitorri guztioi bigarren kafera. De los 18 y unos 12, perfecto. El error, un ordenador, siguiente. Esta mañana de verano atormentado me he levantado sin pegar un trago. Todos los pájaros estábamos mojados, enfilados en la cuerda de tender. Arratsaleko 4:10 eta guk saioazteko maite duten tarteari heldu behar diogu. Ez dakit, maitenak pentsatu duen bere maite duta. Ez, ointxe jartzen ari naizen aurpegia da, oraindik pentsatu ez dudana. Ai, ama. Gustago egiten zait eta improvisatzea badakizue. Begira, improvisatzea maite dut. Bereziki maite dut improvisatzea, hori behin bota dut, ezta? Bale, bautzi dazue minutu batzuk pentsatzen favorez. Bai, badakit, barkatu Euskal Herria. Gorka bera bota digu, nire maite duta da, atzo bi astez, luze eta geho bueltatu nintzen gimnasioa, ze pozata gaur, agujetak aspaliko partez. Gorka, ni igual nabil. El mundo gira en un sentido absurdo mientras yo te espero. Busco un lugar seguro, miro hacia otro lado. A ber, Goiuri, maitenak pentsatzen du bitartean maite duta zubotako duzu? Bai, nik maite dut jakitea Euskal Txiolandian jendeak matematikaz nik bezain gutxi dakiela. Ui, emat hori? Batzo, telebistako saio batean gertatutakoaren ondorioz, aritu ziren, arazo matematiko batekin gora eta bera, eta badirudi ez dakigula matematika, eta are gehiago badirudi, eta ben inork ez dakila matematika. Wow. Ni badokal lagun bat ingenieroa eta hemen lan egiten duna? Bai? Bai? Hala, nike bai? Zuke bai? Bai, egia da? Ara, Ni naiz ingeniera? Ui? Zu? Pixka galdo zaudete gaur, Bakizu ze, momentu baten pentsatu, maitenare ingenieri izango da, eta ezke bainik enteatu, ze, oire bai, ez dakit? Ez? Persidualen? Ez da. Baina bira, ja improvisatzen ari naizela ze maite dut. Gauza desberdinen inguruan, ezagutza minimo bat izatea. Bai, maite dut, ze askotan iruditzen zaigu gizarte honetan espezializazio hoiek, ez? Uzten alboratzen dituztela bestelako jakituria batzuk. Eta nik aldiz pentsatzen dudana da, alik eta gauza gehienen inguruan zerbe jakiten dugun heinean, kreatibotasunetik ere tire egiten badugu, agian errealitatea bestera batera ikus dezakegu, ezta? Hori maite dut. Hala. Zure maite duta bukatu duzu Goiuri edo azalpenen bagillo dauka? Holaxe? Azaldu dezaket, Ez, nahizuna. Ez, hori xe. Seguro? Bueno, bai. Esan, gogotxu zaudeta. Bai, azaldu bat. Bida, niri saio hau etzait gustatzen, baina atzo, jak nahi gabe, bai, pekatua egin nuen, eta ikusi nuen telebistan, Euskal Irratibistan, eskaintzen duten El Conquis saioa. Ui! Eta han... Esondo. Ala, mikrofona moztu dira. Zentzuratu egin du. Baina, venga, kontatu. Bota. Eta, esan behar dut izan zela lehenengoa, eta azken ez zuela gehiago ikusiko, ez ez gustatzen orokorren. Baina atzo, tarte bat ikusi nuen, eta, han lehiakidei jarri zieten, arazo matematiko bat.
eta asmatu behar zuten, eta emaitza asmatzen zutenean, probarekin jarraitu zezaketen. Asmatu ezean, ezin zuten aurrera egin. Eta orduan nik ikusi nituen hor errokarratuak eta zatiketak eta biderketak eta gaiketak eta esan nahi ama, nian egongo banintz, lehenengo zenbakiarekin, etxera. Ikusi nuen, 256 errokarratua. Eta baina esango ez, Zenbatena? Ez. 256. Ez dugu alakorik esango. Serio pentsatzen hasi zarela? Ez, zenbaki borobila bali Gaur bada. ez zaude pentsatzeko, minimoak ere egiteko ez zaude, eta nola ingo zu horren erroa? Izan barrun, eske itxura zaukan zenbaki oso bat dala. Bale. Bueno, baina horrela hasten zen, eta gero gehiketa, gero biderketa, zatiketa, baina ez zegoen parentesirik. Eta orduan, basi ziren lehiakideak oso ondo... Eta orden bat jarraitu behar da. Arau matematikoak jarraitzen. Hau da, beti biderketak eta zatiketak, gehiketak eta kenketak baino lehenago doaz. Bai, horien aurretik. Basi ziren eta lehenengo lehiakideak ondo atera zuen berantzuna, joan zen Julian Jantziren gana, eta esan zion, 4. Eta Julian Jantzik esan zion, ez. Eta hor, etxean denok egin genuen. Ui? Bueno, nik ez, zen nien itzan kapazan. Jendeak ere hori egin zuen, kalkulo hori. Kalkulo hori. Eta, gaizki? Ora? Gaizki egin dugu denok. Denok gaizki egin dugu eragiketa matematiko hau. Eta orduan, berriro saiatu zen, neska gaixoa, eta ez zitzaion ondo ateratzen. Eta bapatean asmatu zuen. Eta nola, egin zuelako eragiketa ezkerretik eskuira. Baina hori gaizki dago. Hori ez da zuzena. Horrela, bat bestearen atzetik, joan ziren neska gaixoak, zehatzo dena neskak ziren, neska gaixoak eragiketak ondo egiten, matematikoki ondo egiten, eta Julian Jantzik behin eta berriz, ez. Konturatzen ze hori gaur egun pasatzen zaigun metafora badala, ez? Yeah. Emakumeok, behin eta berriz gauzak txukun egiten, eta guri ez esaten zein eta gizon batek? Bai. Hori asko ematen da, bai? Bai. Eta orduan, ni... Ez. Parra itezu. Bueno, eta zure maite duta, Inigo? Asko dauzkat. Atzo gabeko konversazio luzea askorako mantzuen. Maite ditut, aspaldiko partez, lagun batekin konversazioa luze sakonak izatea. Baina, luze sakon, bai, oso luze eta oso sakon. Bai, eta sakona botillak ere baziren sakonak, Bai, gainera, pixka eta horrik usi gabeaz, berez lagun batekin ensaiatzeko geha dutan, igual, etxian, hemen pianore badeu, baina idoia lan entzion, etxia jongo geha eta pixka eta lasaiago eta, bale. Goze pixka da, ziko bazoze pikatzen da, bai, ardo gotiat ekarriet eta oitura egoko, ardotxo pixka dola ensaiatzeko batzutan da. Eta, pixka dena eskutatik juntzitzaigun, eta beha autobusa juntzitzaion, eta orduan, beste gotila bat, eta beste bat, eta maite dut, oraindik naiz eta ajea sufritu egiten den, ajea maite dut, konversazioa onaren ajea, alkoholaren ajea, Jesukriston ajearekin jeikitze hori, ze oso baikor bizi dute ajea normalean, eta beti, xixkuin da ondare, ze jarrera positiboa duzun. Xixkuin da ondare, pentsatzen, eski ditxikoa momentu bat, egun zehar, nun, gorputzak olako inflexio puntu bat izaten du, still point moduko bat, kalte egiten diogu. Eta bapatean, arnaz batetik urrengora, konturatzen zea, resaka pasadala. Eta ze ondo, eta gorputzak hainbeste sufretio dugun guztintzear, iristen dela, olako levitazio puntu batera, nun gorputzak ez duen bat ere pixatzen, eta... Bueno, oain zerbit espirituala ingo duzu ajearen inguruan. Bai, badu ajeak zerbait espirituala. Mozkorraldiak espiritualtasun gehiago duela esango nuke edo, behintzat irudimen hori izaten dugu maiz. A ber, ajea dauke gauza bat ona, da, bukatuko dela dakizun min bat. Jesus. Eta oso azkar bukatuko dena, orduan, hor zaude. Bueno, oso azkar. James Dinek esatezun, ez? Pentsa abstemioa bazina, goizean goiz jeiki eta jakitea hori, baina momentu onagorik ez dela izango egunean, ez? Eta horrela bukatu zuen gaxua. Ez dugu erabaki James Dinek ez dela adibide ona. Hau ez dugu egin alkolaren hola... Apologiarik favore. Ez da apologia bat, baina, guk hemen gure sentimenduak eta gure goza kontatzen ditugun bezala xe, trampetanen izibiliko. Ajeakin nago, eta bueno, ajeari aurkitzen diot arteka maitasun puntu bat, edo aurkituko diot gero berandago. Zu bilatzen segi. Beraz. Baina gaur hemen beste pertsona bat dugu. Bai, bere maite duta bota behar duena. Bai, baina orain txarkeztuko dizuego. Vale.
Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. I dream that someday we'll make our own plans. Horrela musika giro goxoarekin, ze ja ututxean ginen, eta pentsatu dut igual Gutxigorik ez dut merezi. goxoago litzatekela horrela. Naked in the sun, but things burst like a fucking glass. Hementxe Garbine Larrea Iturralde dugu. Orain egingo dugu aurkezpena eta parte ofizial guzti hori, hori baino lehenago, arratsaldeon Garbine, ongi etorria, izan zaite. Urbildu beldurri gabe mikrofono. Urbildu. Arratsaldeon hiruroi. Horrela. Zure maite duta jakin nahi dugu. Ez da oso egokia bigarren kafea izena du saio batean hau izatea, baina ni tea maite dut. Ondo dago. Ni tearen sibarita naiz, eta ordu hontan gutxi gora bera tea time 5 baino lehen gustatzen zait, nire bigarren tea izaten da. Goizeko breakfast tea, eta orain ordu hontan tea bere lagunakin noski, pasta pare bat, gurinezko pasta koiskorrak gehiegi jangabe. Hori asko gustatzen zait, ritual hori, tea prestatzea, eta bere katilua, eta horren bueltan mugitzen da guztia. Hau Bristolen ikusita ikasi nun. Baita, Bristolen bizitu izan zinen? Ez, inglesa hobetzera joan nintzen bertara. Ni tarte txiki baten egon nintzen bertan ere. Eta, bertan lanean aritu nintzen kafetegi te leku batian, gozo den da, ere bazena. Eta, tean kultura asko gustatu zitzaidan, eta jarraitzen dut, hori kultibatzen, ezberdinak probatzen da, bai. Horrela nola ez da izango egokia. Gu kafezaleak gara, hemen batzuk. Ez denak. Baina batez ere kafeonaren zaleak eta sibaritismo aipatu duzunean, hemen sibaritismoarekin datorren edo zer da egokia. Bai, eta egia te munduan dagoen mundu ikaragarria. Azkenean kafearekin, badaude jatorri batzuk, eta baina askoz mugatugoa da, baina tearena. Kafeari ez dio muzin egiten, eta gure etxean Tolosa etortzen genean Zabala erosten genion propaganda baina bertan erosten genion gustora, eta kafeare asko istimatzen dut, baina tearen inguruan egia da, badago halako tradizioa, hemen ez asko, baina egia da, hainbat herrialdetan, te mota ezberdinak eguneko ze momentutan, ze zapore, ze nota, hori asko maite dut. Bai, eta horren inguruan edo antzeko gauzen inguruan ere, oraintxe hasiko gara. Beraz, nahi duzuenean. Running through your face, darling. But now there's no more sunsets. I can jump this fence. Oh, your love is a slow thunder. I can't see the waves. Barratxaleko 4:23 ditugu, eta horren bai, saio hasteko moduan gara, tearen inguruan goxo hartuko dugu urrengo kafe, te edo nahi duena. Denbora asko ez duzu, askar prestatu eta zaudete adi hemen naiz irratiaren sintonian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Senda belarrak gertu izan ditu gizakumeak gizaki denetik, bide bazterretan zein mendi barrenetan, gure artean izan dira beti euren askotan ezin ulertu dezakegun adimen bereziarekin planetaren oreka mantentzen laguntzeko. Ez dira guretzak jaio edo sortu, gure usteen kontra munduaren zilborra ez garelako, baina gure osasuna mantentzeko erabili ohi izan ditugu historian zehar. Euren izaera ulertzeko eta berauen jakintzaren inguruan zerbait ikasteko ahaleginak egin ditugu azken 1000 urtetan. Let me see your beauty when the witnesses are gone. Let me feel you moving like they do in
Baina ez gaitezen ukapenean edo liluran errezkokatu. Sendabelarren konplexotasunak gure uste erdi ustelen kontra egiten baitu. Adituak aritu egin direlako izan dira aditu, eta hauek humiltasunez gerturatu dira naturara, eta horixe mantendu ditu esna eta begigoze. Sendabelarrak jasotzeko makurtu egin behar gara eta horrek bakoitza bere tokian jartzen du. Sendabelarrek badakite eta gu gara haiei buruz hainbeste ez dakigunak. Baina azken hauek ez dira nire hitzak, gertutik ikasi eta ikartu nahi izan dituen norbanako batenak baizik. Beneath our love, we're both of us above. Dance me to the end. Beraz da sendabelar bakar batekin identifikatzen. Bizitzak aurrera eginala behar ditugunak aldatzen doaz eta. Batuak bidea erakutsi balio bezala, amunak hasi eta gero aitak mantendu zuen transmisio katearen bitartez, oinordetzain material honi gorputza eman dio. Garbine Larrea Iturraldek ez du bakarrik abizenean bokazioa. Bere bizitzaren gertakari batek eraman zuen osasunean arreta jartzeko behar horretara. Norbera osasuntsu mantentzeko ardura eta autonomian sinisten du. Askotan, alboratuta gelditzen den emakumeen osasuna ere erdigunean jarri nahi izan du bere azken proiektu honekin. Eta horretarako ondo daki zein premiazkoa den urteetan ikasitakoa eta ikertutakoa gizarteratzea. Hortik, plazaratu berri duen Sendabelarrek dakitena liburua. Hauek ezagutu, bildu eta erabiltzeko gida. Raise a tent of shelter now, though every thread is torn. Garbine Larrea Iturralde urnietarra da izatez eta Azpeitian bizi da, naturopata kolegiatua eta hezitzaile ayurvedikoa da. Naiz eta zuzenbidean lizentziatuz hasi zuen ikasketa ibilbidea. Azken 5 urteotan ikastaroak ematen espezializatu da, Urnietan, Zestoan, Mutrikun, Donostian, Hueskan ere, Giluen, ikastaroak emanaz. Sendabelarren inguruan hitzaldi divulgatzaileak eman izan ditu eta 2018 azkeroztik EITB-ko Txoriene saioko kolaboratzailea da. Naturopatia eta iridiologia kontsultan egiten du lan Azpeitian, Donostian eta Ondarrun. Baina zer izango te da Sendabelarrek dakitena? Berak esan diezagula. Arratsaldeon, Garbine. Arratsaldeon baiten atentzule hoi. Plazerra zumen izatea. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Bueno, bide hau hartzearen arrazoia aspaldi hasi zen, edo, 24 urterekin, zu ere gaixoaldia ere sentitu zenuelako, ez? Eta hortik esan zenuen, zer egin dezaket nik honen aurrean? Hau etxean ikusten nun zerbait zan, arrunta zan, gure egunerokotasunean edo gaixoaldietan eskura zegoen zerbait zen, oso naturala. Nik askotan esaten dut guk angina genitunean medikuan ajutea lotxa ematen zigula, hori enplasto batekin sendazilekelako 3 egunean. Orduan, niretzat etxeko zerbait izan, baina inoiz arretaik eman ziana, ez? Nik beste asmo batzuk nituen, beste ikasketa batzuk, baina edukin nun gaixoaldi bat, okerrera intzidana, eta ikusi nun zerbaiten beharrean nengola, ez? Botika asko beharrean nintzalako, ez nengon bat ere ondo. Orduan, hasi nintzen laguntza bila, soluzio bila, eta behin da berriro Sendabelarrak agertzazean bidean, ez? Eta, etxean elkarrezketa hori sortzen zen, begira hau ondarako da, hori ikusiet, hau ez dut ezagutzen, beti bazan gai, gure aitak Foru Aldundian lan egiten zuen forestaletan, orduan, bere eguneroko lanean ere landareak zeuden, ez, arbolak, eta, bazan beti gure konversazioa. Baina inoiz ez nun pentsatuko hori nire ogibidea izango zanik, esan dizuan moduan, nire amakero hendi pentsatzen du noiz baita abokatu izango naizela, eta bizimodu serioago bat eukiko detela ordenatuagoa. Baina ala beharrez, hasieran beharra zana gero formaziorako saltoa egin nun, ez? Ez pentsatu zere ogibide bat izango zanik, gehiago zaletasun bat zan, edo ase beharreko goze bat, eta jendeak aholkua eskatzen zian, laguntza, eta hori ezin nun edo zein moduz eman, ez? Orduan ikusi nun profesionaltzeko behar bat, eta, ia oharkabean ere, ni pertsonal lotxatia naiz, eta ikastaro bat ematea, ez nun iaz egin nahi nion, erabat. Baina lagun oso burugogor batek esaten zian, zuk eman berduzu ikastaro bat hemen, eta ia erdik txantajea inaz antolatu inzun ikastaro bat, eta pentsatu nun, behinko batik pakean uzten dian, ingo dugu hau, eta nahikoa, ez? Baina gero ikasle horiek gehiago nahi zuten, orduan beraien eskariz hasi nintzen
gero eta gauza gehiago egiten eurez, eta izan zen, bueno, oso urte intensoak izan zian, material asko bildu, prestatu, lan egin, eta gero jendeari eman. Orduan, bueno, esate izuen moduan, nik hartu gabeko erabaki bat, esaten dut askotan erabakiak ni hartu nindula, eta ja evidentea zen hortan aritu behar nula. Eskerrak horrelako lagunak existitzen diren, Zer Benetan batzutan baietz. beti pentsatzen, beti gure burua zalantzan jartzen, eta horrelakoak, eta beti inguran balin badokuzun norbait bultzatzen zaituen, horrelako gauzak dira horri sekulako sortea da. Bai, hala da. Batzutan pentsatzen dugu erabakiak hartzea eta oso goza burutsu eta nire kasuan ez da hala eta jendeari animatzeko nerabei eta esan ohi diet, zu lasai, ez daukaz igual ezer erabaki beharri, konturatu gabe erabakia ja hartua dago. Eta ez estutu zure burua, ez? Eta gero, bazan baita, ez dia etorriko zure bila, eta nire txantzan, zukin behar dezu bidea borroka bat bezala zala bizia, ez? Nire amak asko esaten zian da, beti esatiot, ez ama, bira, nik liburu hau ere ez nu nik egin nahi, beste batek eskaini egitea, orduan jendea gauzak eskaintzi izkitzu. Eta batzutan bereiek gehiago siniste dute zuregan, ez? Zuk hori egiteko a priori ez daukazu, zeuk motivaziorik ere. Askotan da, ez dezulako irudikatzen o ikusten. Bueno, nik bideo hontan olako bide lagunak izan ditut. Telebistan ateatzeak ere panikoa ematen zian, eta begira gaur. Eta asko lagundu zidaten. Eta izan zuen bere ibilbidea, eta pozik ez egindako lanakin. Nire lagun batek esaten du, ez dut gaitik asko alden du nahi, baina interesgarra iruditu zait, berari bertigo asko ematen ziola askotan esaten den esaldi honek trena behin bakar, soilik behin pasako da, bizitzan trena, eta ez bazara momentu honetan orain montatzen tren horretan, eta gainea zuzuzuk erabakitzen momentua, trenak erabakitzen du, dena pikutara doa. Eta beak askotan esaten zuen, eskagian etzen nire trena. Hori da, eta hori antxietate asko, ez? Ugaritzen du, eta... Badago seinale bat, nahi gabe oso poetikoa dena, eta da trenbideetan, azpiko tunelak edo gaineko zubirik ez daudenean, pasoa nivel zeritzoten haiek daudenean, nik ikusi izan ditut, gaina hizkuntza ezberdinetan munduko txoko diferentetan topatu ditutola, kontuz, tren baten atzetik beste bat etor daiteke eta. Eta seinale hori erabat pertsonen segurtasunerako jarrita dago, baina eraberean... Bueno, segurtasun emozionalerako. Bide batez poetikatik eta segurtasun emozionaletik ere badut ezan bidea zeana. Eta batzutan bizitzak ere bere eta jariotasun horretan ez, eramaten gaituelako uzten bagara. Zuk adibidez, transmisio kate bati baita so egin duzu guztia, hau da, amona egontzen lehenago, gero aitari eskaintzen diozu liburua gainera, hemen diozu aitari Ignacio Maria Larrea Goenaga zenari, zure etxeak irauten duzutik, zederra. Bueno, hunkigarria den eretzat, gure aitak ez du ikusi liburua, berak asko maitezun, landare mundua, eta izan ditugu azken urteetan abiadura handiko trena dela eta espropiazioak eta olako kontu zailak ez eramaten. Eta hori, inguruan etxea ezagutzen dunak literalki badaki horrela dela. Etxe baserri horrek, 16. mendeko baserri bada, erortzeko arriskua izan zuen. Eta Euskal Herrian jende asko egon da, atxetean espropiazioekin, eta bizi izan ditulako dramak, jende askori baserria ere itxegin diote. Orduan, nik ipintzen dudanean beak Aresti asko maiten zuen, Gabriel Arestin poema bau, esatea zure etxak irauten duzutik, da etxe hori zutik dago, zuk irakatsitako guztia ere zutik dago, eta, da transmisioak hemen jarraitzen du esateko modu bat ere. Nik oso garbi neukan, berari eskaini behar niola. Benetan ederra dela, eta berari eskainita, baino denoi eskaintzen diguzu ere. Oinordetzain material hau, bai era norbanakoak egin dezake, baino era kolektiboan ere egin daitekela esaten duzu zuk maiz. Bai. Hau bada niretzat auzolanean egiteko zerbait ere. Nik jendea izan ohi diot. Nik 10.000 biltzea juten nahi zenean ez naiz bakarrik joaten. Beti WhatsAppen taldeak dauzkat eta jendea abixatzi jote. Halako gunetan joa, etorri nahi dezue. Bada beste aisialdi eredu bat. Eta egun pasa egiten dugu, otordua eraman da, orduan nik ez dut lana eta aisialdian arteko muga hori, nik batzutan oso lausoa ikusten dut. Askotan ez dakit oso ondo zertan nahi naizen edo lana dan, edo nire denbora pasadan. Eta hori ederra iruditzen zait, gauzak hain konpartimentatuta ez izatea ez. Orduan, nire izatea jatenean jaugar, baina hor zen balan dago, oain, hoi dena hain berde gainea, ez, hori ez da hola, nola hoi dena gainea. Ez, egin lagun artean, saiatu zaitez aisialdian parte izaten, ez zama bat bihurtzen, nik gogoan daukat gure amonak xaboia egiten zunean, bera izpaguztia juntatze zean. Eta bada,
gero afari bat egiten zen bukaeran, bueno, badauka lanaren eta ospatzearen tarteko hori, ez? Errituala, ez da? Bai, eta gero, auzolana lelo oso politia da, jorlaritzak erabiltzeu, gero praktikan ez digu asko guztan, baina auzolan espiritu hori eta gure artean egitea eta gero gauzak trukatzea asko gustatzen zaite. Ikastaroetan saiatzen naiz hori transmititzen, gelditu zaitez ez zuen artean ade xaboia egiteko, ez? Guk basarrian txarria hiltzen genunean, altzan jende gehien biltzen ginen, baina gero sebo gantz horrekin xaboia egiteko ere bai. Eta hori, bazan emakumeen lan bat, baina beraien berriketak eta nik oroitzapen horiek dauzkat. Orduan, ikastaroetan ere esateiet, behintzazu talde bat, gelditu zaitezte biltzeko, gero horrekin elaborazioak egiteko, eta asko eskertu indiate eta esateiate garbine beira hau da gauz bat, tabernatik kanpoa. Tabernatik kanpo, ematen du bakarrik alkolarekin egon gaitezkela isialdia hori dela, ez da? Osea, referentzi hori da isialdia, ez? Ematen du hori gabe zaila dela gure artean elkarren arteko harremanak sortzea ere. Eta hori ikusten duenean konsolidatzen dela, eta hori egiten dutela, eta aurrera duela niri poza handia ematen dit, azken batean bereen onurako zerbait da, baina baita ere bada zure buruai ematen diozun aukera bat, paisaia bestera batea ikusteko, eta zure bizia aberasteko ere. Paisaia bestera batera ikusteko aukera, hori niri, ikaragarri gustatzen zait, ez? Iruditzen zait sakontasun handia dagoela hitzguz hoien atzean, bai? Segia da, gu mundu vegetala gutxietxi egin dugula, ez? Vegetala bira, kontzeptua bera, vegetal bat bezala bizi, vegetal gelditu, hori begiratze konotazio itxusia daukan horrek, ez? Osea, eriotzatik gertu dagoen zerbait. Hizkuntzaren boteretik, ez? Dude, gabe, vegetal bat ematen du, nigoatzen ez lagun batek zebain, ere eta saloian handago fikusa bezala, ez? Osea, landariak ainako bizia zeukala bere aitak, eta impresio egiten zian horrek. Gero ikusten da, landarek daukaten biziai buruz guk ez dakigula ia ezer. Osea, oraindik oso berde dago gai hau, eta buruan daukaguna da oso sartua Darwinen eskala, ez? Eta eskala evolutiboan gizakia dago goian, ondoren animaliak daude, animalietan ere balioak ezberdinak dira, etxeko animaliak gehiago maite ditugu, ondoren landareak datoz, da gero harriak datoz. Aurrekoan batek esaten zia, WhatsAppen ere urrenkera hortan daudela, ez? Goitik bera emotikono guztiak. Orduan, bada, ideia bat guk landarean nun kokatzen dugun. Eta landarek azken urteetan ikusten ari dian ikerketetan eta zuaitzak eta hor benetako aurkikuntzak aidea egiten ze gaitasun dituzten. Eta badituzte nik horregatik pixkat provokatze aldera ipini dut, sendo elarrek dakitena. Zer da dakiten hori? Maila askotako gaitasunak dituzte guk oraindik ez ditugunak garatu. Eta orain aldaketa klimatiko hitz egiten danean, eta esaten danean gure bizimoduak aldatu beharko dugula, egokitu beharko degula, ez? Landariak maisu handiak dira. Guk fumigatu ditugu, hormigoia botatzaiegu, nik hor Praduan aparkatuet eta bidean entorrela fijatu naiz, hormigoia eta espaloia besteik ez dagoen zirrikituetan zenba landare jaiotzen dan, eta 5 sandabelar kontatu ditut. Eta ez naiz jun, ez zelai batea, ez naiz basora jun, Prautikona etorri naiz. Orduan, hor badago, niretzat sandabelarren biziraute hortan gugana egokitzea, gure ekitza, txikitzaile horiek landerekiko, horietara egokitzea, hor lezio asko daude. Eta, urrengo urteetan ere ontaz hitz egingo da, ez? Eta gero jakitea ez da gizakian monopolio bat. Osea, jakite maila asko daude, eta jakinitza erabiltzen dugunean, pentsatu beharko genuke, beste maila batean ere badagola jakintza bat, eta horri erreparatu inbertzaiola. Entzun dezagun orain, Liluraren kontra, Mikel Laboa. Lilurarik ez dago itzultzerik, egunatean dago haize hotza dakar, ez da izango beste goizerik. Esan bezala, kanta hau, Zerorrek aipatu zenidan. Lilura eta ukazioaren artean ere badagoelako harremantzerik, ez da, sendabelarrekin. Bai, badirudi hemen ikuspegia oso manikeista da, zuri edo beltz ikusi beharra dago, ez? Eta grisaren eskalak asko daude.
Laboren kantu asko gustatzen zait, liluratik ez dalako ondo ikusten. Ni zerbaitek liluratze baldin manau, gehienetan objetibitatea galtzen ari naiz, ez? Eta landarekin sendabelarrekin asko gertatzen da hori. Nik ikusten ditut hainbat joera, sendabelarrak ederrestekoa, aldare batean ipintzekoa, zoragarriak dira, eta hor ez da hitz egiten sendabelar batek ditun albo ondorioez, kontrakotasunez, ez da praxion bat egiten. Eta itxumen moduko bat da. Orduan, ikusi ditut azken urteetan hainbat gaizki egindako tratamenduak hortik abiatuta, ez? Eta pertsona horrik kalte egiten dio sendabela horrek ez da jabetzen, ez du ikusi nahi, ez du onartzen ere. Orduan, niretzat lilura ez da bat ere ona inuko esparrutan, orokorrean. Asko gustatzen zitzaidan txapa bat banon kill your idols, ez? Eta ezin dezu idolo moduan ipini sendabelar bat ere. Askori esan diet hitzaldietan, nik nahiago dut hainbat sendabelarren infusioa baino aspirina bat hartzea. Orduan, kontrakotasunik nik ez dut bizi nire egunerokotasunean, iritsi zaidalako ez dela dena polita. Hori alde baterik. Ta gero ukazioa egiten dunak, eskatuko diot informatzeko. Hau da, sendabelarren ukazioa egiten baldin bada, Europan azken 5 mendeetan eztarridan farmakopeari buruz, ez daki ezer, ez? Sendabelarretatik abiatuta hor printzipio aktiboak sintetizatu egin dira, eta botiken portzentai ikaragarri bat hortik abiatuta egin da, eta egingo da. Gaur egunean oraindik ere sendabelarrak ikertzen nahi dialako, hain zuzen horretarako, ez? Farmakopea hori aberasten segitzeko. Gizakiako haindik segitzen dulako gaitz asko izaten tratatu ezin ditunak. Orduan, niri ukazioa eta tokatu zaite, hainbat jenderekin, esateiot, hobeto informatu behar dezu, Gure amak minbizia izan zunean, taxola eman zioten, eta hori kimio oso ona da. Eta da kimioterapia bat, akinetik abiatuta egindakoa, taxus bakata arboletik. Orduan, nik ez daukat ezer horren kontra. Eta jendeak asko bilatzen du etxaitasuna, ez? Irudi egon behar dela kokatua, eta bueno, ez dut horrela ulertzen, ez dut horrela bizi, eta gaina ez dut hori horrela transmititzen. Badira beste kultura batzuk, adibidez Indian, Ayurveda eta alopatikoa ere, medikuntza alopatikoa bateratzen dutenak, hau da, osagarritasunaren inguruan hitz egiten ari gara, zuk defenditzen duzu hori, eta osasun munduko erakundeak ere hala diote gaur egun, ez da? Bai, osasunaren mundu erakundeak badu, hainbat tokian tokiko medikuntza herrikoian inguruko ikerketak eginda, eta horiek nola txertatu sistema publikoetan. Eta hori hainbat tokitan ari da egiten. Orduan, niretzat hau interesgarria da, Europan egia da praxia motzagoa dela, beste herrialdetan baino, Txinan egina badago, Japonia ere bai. Orduan, oharkabean jungo da hau aldatzen, eta egongo dia kontrako, bi aldeetan egongo dia kontrako jarrerak, baina nahita ez gertatu ingo da. Jendeak bere egunerokoan ikusten dalako, erabiltzaile ikaragarri dagoela, ez? Eta gaina netzat praktikoak izatea balio handi bada. Eta saiatu behar dugu, denan gauza guztien beharra daukagu. Orduan, zertarako ukatu, ez? Baliatu, erabili, eta ezagutza aldan gehien konpartitu behar da. Nik liburuan esana daukat, eta hau ez da inorrena. Hau guztiona espaldin bada, eta ez bada guztiok erabiltzeko, hemen baloia pintxatu eta guazen. Osea, ez da deno jolastu behar dugu, edo jokatu behar dugu hontan. Era demokratikoan, ez? Gure gain hartu, ardura eta erabilera. Liburua osatzeko lana ez da makala izan. 45 sendabelar aukeratu dituzu, baino egon, milaka daude, beraz. Nola izan da prozesu guzti hori? Ze talde lanean ere egin duzu? Bai, aurrekoan hitzaldi baten batek oso haserre itzen zidan, berak erabiltze ditun bi ez ditu dala ipini. Orduan, zai gelditzen zala bigarren liburuana, ez? Orduan, animatu zaitu bigarren. Bai, dazkizu lagun eragileak, modu honean esan zidan, baina egia da, beak utxune hori nabaritzen zula. Hautapena egitea ez da erresa izan, argiak modu oso eskuzabalean eskaini zidanean proiektu hau egitea, beraiek oso baldintza onak ipini zizkidaten lan aldetik, ez? Zuk hautatu, zure irizpideak ontzat jotzen ditugu, eta, hemen egindako bilketa hau, guretzat egokia da, ez? Ez tamaina aldetik, hor mugarik ez non izan. Orduan, 45 horiek hautatzeakoan oso garbi neukan, ez bazan erabiltzeko, nik ez nola ipini nahi. Sendabelarren liburuak asko daude ja. Asko dago idatzia, tekstu pila badaude,
nik ez dut horri buruz dibagazio bat gehiago egin nahi. Nik nahi dut horrekin erabilera bat atera, eta albaldin bada norberak behantzat etxerako botikin hortan, nik asko defenditzen den zuk zeuk egin zure botikina, hortarako baliabideak ematea. Orduan, ezertxore ezagutzen ez duen batek, osinak ezagutzen ditu. Munduko urbanoenak ere, badaki osina zer dan. Bueno, osina landare fascinante bada. Zenbat gauza esan daitezken osinai buruz, asunai buruz. Bueno, hori bezala oso ohikoak, oso arruntak, bisualki oso ezagunak ditugunak, kamamila, kalendula, olakoak ipini ditut, eta gero beste asko, nahi nitun berreskuratu, ez? Badaudelako, adibidez, kostaldean itsasmihilua, itsasmihilua segulako zen da belarra da. Eta atzo justu, zarauztar batek esaten zian jo Garbine, nik ez da sekula ikusi hori, ez dut erabili. Eta kosta ondo ezagutzen duen persona bat, ez? Orduan, nahi nun ekarpen hori egin. Eta gero, badaude hainbat zen da belar, jende askorentzat dia, lehen idolo eta zitzaien dut, bere bizia salbatu balio bezala, ez? Badaude berbena, pesmoelarra bezalako landare batzuk horiek beste liga batean daude. Liburu askotan ez dia agertu ere egiten, ez? Orduan, nahi nun horren inguruan ezartzea erabilera bat segurua. Hor, istripu asko gertatu izan dialako oker erabilita, landare hauek. Jendeak ondo juntzaionean oso arroitze egiten du, gustora, baina gaizki juten zaionean informazio hori ez da zabaltzen. Izkotatu egiten da, Bai, eta hortatik asko ikasten da. Nik lagundu behar izan diodanean jendeari, landarea desegoki erabilita, ikusten dugu zein dan desegokia dan dosia ere. Bueno, liburuan hoiek bildutakoan saiatu naiz gorputzak dituen esparru ezberdinak denak atenditzen, baliagarritasuna begiratu diogu, eta gero biltzerakoan desplazamendu handirik egin gabe, gure ingurukoak izatea eta arruntak izatea. Eta gero baita jasangarritasuna ere oso erdigunean jarri duzu, zegaltzeko zorian daudenak ez ipintzea erabaki duzu. Daude batzuk, egia da bakantzen ari dianak, gutxi daudenak, lehen sobreesplotazio bat izan dalako aurreko hamarkada batzutan, eta gero beste hainbatetan sustraia erabiltzen da. Orduan, sustraia erabiltzen bada, eta gut denok hasten bakea sustraiak ateratzen, ekosistemai desoreka bat eragin aldiogu. Orduan, irizpide horiek aintzat hartu ditut. Niretzat garrantzitsua da alderdi hori zaintzea. Bai, hori bereziki, zaindu indugu alderdi hori. Harridura piztu dit, lana noski osasun girokoa edo sendabelarren sendatzeko lan hortatik haratago, badela lan antropologikoa, badela lan linguistikoa, Euskal Herrian zehar ere landare bakoitzak dituen izen ezberdinekin bakarrik zelan hartu duzuen, ze hemen ari nintzen bueltaka eta zaingorria topatu dut, eta zaingorriaren azpian Jeromia, Katugorri, Kurlo Belar, Kurlo Gorri, Lertxun Moko, Mando Perrexil, Moko Belar, Zango Gorri, eta izen zientifikoa, Geranium Robertianum. Hau igual adibiderik luzena da, denek ezazkatein beste, baina horrelako desente daude. Hala da. Hori bada nik argi neukan zerbait, izen batzuk oso estandarizatuta daude, oso arruntak dira, baina euskeraz ari geanean kolakabailo esatea ez zai gustatzen. Osea, zeri bustana esan behar da, edo ditun beste baliokideak, estainu belarra, badaude tokian tokiko izenak. Eta gero, Euskal Herrian eremu zabala da, beste izen batzuk erabil daitezke, ni iparraldea joten naizenean hitzaldiak ematea, denak errepasatuko ditut, hango hitzak esateko. Hortuan, hau izan zen, intxusan ikuruan egin genunean telebistan saioa, konturatzea intxusako 25 izan zitula. Eta nola egiten da lan hori, ez? Orduan, hor Jakobarrek ondok lagundu dit, bai bilketan eta bai hautapena iterakoan, gero Iñaki Segurolak ere lagundu dit zuzenketan, eta hitz horiek ikuspegi filologiko batetik zer hautatu beharko genuken zerrez. Nik hori bai nahi nun bildu, iruditzen zait egin beharreko zerbait. Eta hau hizkuntza guztietan dago, gaur goizean nahitu naiz behiratzen Pasmo Belarran inguruan, inglesez 8 izan ditu. Eta 8ak ez dira eremu bakarrean erabiltzen, Inglaterran leku ezberdinetakoak dira. Orduan, hau egin beharreko lan bat zan. Eta gero, ikuspegi antropologikoa, niretzat ezin bestean, ez? Hainbat landarek badutelako gure kulturakin, erlijioakin, sinismenekin lotura handia, eta, hor badago landaria ikusteko beste modu bat, konturatu gabe ere, erramu bedeinkatu asko daukate etxean, da igual ez dakite erramua danik, baina badakite bedeinkatutako gauza hori etxean dagola. Horrela
horrelako hainbat niretzat ipuin, kondaira, gure abizen askotan dago sendabelarra, bueno, aipatu beharrekoak iruditu zitzaizkidan. Pandemiak ere jarri gaitu, ez? Balantzan, akaso leheno baino gehiago eta konturatu gara, gure usteak asko hori erdi ustel zirela eta zuk diozu egondala nolabait naturan sinkronia bat pandemiarekin batera arnas arazoak tratatzeko belarrak areagotu ere egin direla, ezta? Hau berezia da, Maitena, da observazio bat, ez nik bakarrik egindakoa jende gehiago esan dit Garbiñe, aurten zenbat birika belar dago. Nere zelaian ez da inoiz jaio, eta aurten bere zelaian, eta arraroa da, zelai baten ardian, birika belarra jaiotzea. Edo zenbat estul belar dago, eta estul belarra azken 3 urteetan esango nizuke, igual metro terdiko lursail batean ikustetik pasageala 8-9 metroko eremu batea edatzea, ez? Orduan ikusten da patroi bat, sendabelar arnas aparatukoak propioki, hortarako dian sendabelar hoien ugaltze bat nahiko handia. Eta hori ez dakigu azaltzen, hori egiten dugu ikusi, eta egiten ditugu gure kabalak zergatik ote dan, eta, klaro, nik ez dut korrelazio evidente bat ikusiko, baina kasualidadea handia ere bada, ez? Azalpena askotan eman ezina gehiago da gure muga, ez? Hori gertatzen ari da, eta modu empiriko batean ikus daiteke, eta argazkiak egin ditzakegu, nola zegoen lursail hori, dela 5 urte eta orain nola dagon. Eta Euskal Herrian toki askotan, nabilen toki asko eta askotan, jendeak aipatzen dian zerbait da, zergatik uste duzu dela, ez? Ez dakit. Kausalitatea hor dago, gero oraindik agien ez gara gai, ez, erantzun emateko horri. Hori esatea, baina gertatzen ari da. Orduan, horri erreparatu beharko genioke, justu askoz gehiago behartu gehalako, hoien erabilera eta salmenta belardenetan ere asko igo da, eta natura gehiago ari da ematen. Orduan, gutxienez atentzio emateko modukoa da. Ondo dago aintzat hartzea, eta denok hemendik aurrera ezagit begiako, iriki gehiago makurtu, ez? Ze horrek ere humiltasuna garatzera eramaten gaitu, ezta? Eta gauza ona izaten da hori. Osasunaren autokudeaketan eta autonomian ere atentzioa jartzen duzu, emakumeentzako beste aukerak ere mahairatzen dituztu. Ze, egia da askotan ardatz edo gizon hartu izan dela, ez? Osasun kontuetan eta analisiak eta horrelakoak edo ikerketak egiten direnean ere euren biologia, fisiologia hartzen dutela kontutan eta ez akaso hainbeste emakumeena. Bai, hau bada hutsune bat nik hainbat okitan atentzioa eman izan didana, sendabelarren liburuetan denok berdintzat jotzea, eta hori ez zait bidezko iruditzen. Hau da, hemen badago ziklo hormonal baten pean bizi beharra, hori egokitzen zaigu, eta urteak dira, gure bizitzako urte asko. Gaixotasun askorekin erlazionatzen da, gaixotasun asko txartu inditzake. Hemen badirudi patronalak esaten durean zenbat egun galtzen dian, ez? Endometrioagatik edo hilekoagatik orduan dauka relevantzia. Orduan, niretzat da bereziki atentzioa ipini dio dana, ikusten dudalako beharra handi bat hor. Nik ez dedalako sinisten, erabat analgesikoekin pairatu beharreko min bat danik hau, ez? Eta, ez da ere, tratamendu hormonal ordezkagarriekin, antisorgailuekin bakarrik trata daiteken, gaitz espektro bat danik. Ez dedalako ikusten, bereziki gaitz bat bizitzea kondenatuta gaudenik, ez? Orduan, hor baliabideak ematea eta ondo egitea garrantzitsua da. Eta guk bereziki haurdunaldia edoskitzaroa, nire jende asko galdetzen dialako, Garbiñe, denak debekatuta daude. Eta, debenak debekatuta daude, norberak iniziatibarik ez dezan eduki, ez? Egia da, parte handi bat, ezin da hartu, kontrakotasunak hor daude. Baina erabili izan ditugu, baita hainbat sendabelar, eta seguruak dira tare gehiago egiten dute. Orduan, zertarako ez? Hori merezi du, hor laguntza eskatu behar izan dut, hori bereziki zaintzeko atalau, baina niretzat evidentea da eta jaso beharreko zerbait zen. Badago hor ere marketing berde bat, ez? Gure bista kanporaka jartzen duena, beti kanpotik etortzen dan hori eta garestiegoa dan hori hobea
denaren, ez, lelope horretan mantentzen gaituena, baino hori ere ez da egia. Askotan aldamenean eduki dezakegunak ere honegin diezaguke. Hori da. Nik aipatzen dut hemen adibide oso konkretu bat, eta da lagun bat badukat Japonian bizi dena, eta berak esateit jo Garbine, atentzia mateit hango belarden datan, erromeroai buruz nola hitz egiten duten. Ze gaitasun dituen erromeroak, zertako erabiltzen dan, eta bialtzeit informazioa itzulita, eta konturatu ginean, gauza bera esaten dela hemen matxa te berdeari buruz. Hau da, matxa da superalimentua, sekulako sendabelarra da, minbiziai aurreiteio, hau da, urritiko intxaurrak 14. Urritiko intxaurrak 14 alde batian da bestian, eta gero ez da inbesterako, oso ondo, nik ez daukat ezer matxatean kontra, baina erromeroan kontra ere ez. Eta erromeroa hemen daukagu rotonda guztietan, ez dugu rotondako erromeroa infusioan hartuko, baina ezagutzeko balio digu. Esan nahi nukena da, ez genuke utzi behar marketing horren menpean erortzen. Modak daudelako, sendabelar batzuk ere atzetik promozioa dutelako. Eta interes badago hainbat sendabelar sustatzen. Eta justu zuk etxean jardinera batean euki dezakezu bertako dan sendabelar bat, horren pareko lana edo are hobea ingo dizuna. Orduan, zertarako ez hori ez? Jendeak esateanean, baina irik ez dauka baratzat, aizu, ni 3. solairo batean bizi naiz, tantxe hauzkat jardineran, ez? Eta hoiek moztut, hoiek erabilditzaket. Orduan, autogestioa aipatzen dudanean, da baita ere espiritu kritiko bat eukitzea. Belarden da bezala farmazian, euki dezakegulako sustatutako landare bat, igual ez dana gure etzat onena, eta bai berari saltzea komeni zaiona, ez? Orduan, nik zergatik ez neuk bildu, albaldin bat, niretzat lehenengo aukera horrek izan beharko luke. Eta autonomia horrek ere ardura eskatzen digu. Besteak beste adibidez, zenbat aldiz nola elikatzen garen, ez? Nahi duguna egiten dugu, edo lehenago aipatzen genuen nola alkohola gora bera, ez? Gaude oso gizarte, nik esango nuke alkoholizatu batean, baino egia da, askotan ez gehala gai, gu eguneroko egiten ditugun gesto txiki hoietan, nola jaten dugun zer eraten dugun horretan, gu ardura benetan eta harreta jartzea, eta gero zer nahi dugu, zuk beste batzutan esan izan duzun moduan, hilula bat hartu eta honek kentzea orain arte egin dudan gaiztakeri guztia, ezta? Eta gorputzak ez du horrela funtzionatzen. Ez. Eta gero badirudi, pilula gorria eman badidu medikoak, pilula berdea egongo da belarden dan hobea, baino pilula, eta nik ez nire eguneroko bizi moduan ezer aldatu behar. Eta itzaurrean nahi eta eman nion toki bat elikadurari, niretzat elikadura desegokia baldin bada, gero ez dauka zentzurik 1000 egunero hartzeak. Norberak hausnartu egin behar du, ez? Eta noski bizimodua ez du batzutan norberak erabakitzen. Jende asko egunero berandu iristen da etxera, hor ez dago demorarik ez atxeden hartzeko, ez behar bezala otordua prestatzeko. Jende askok daukan bizi estiloak aginduta ere beharko ditu sendabelarrak. Baina, hain justu, niri bosta jola baldin badit, ni jaten duan hori non ekoitzidan, nola ekoitzidan, eta ez badiot horri garrantzirik eman behar, gero ezin da salvaziorik espero sendabelarren gandik. Niretzat planteamendua ez da hori. Baiz, azkenean, gorputzak memoria du, onerako eta txarrerako, beraz guk aukeratu beharko dugu ze oroigarri utzi nahi diogun, ezta? Gerora guri ere bueltan ekartzeko. Esan behar dizut, gaur joan naiz liburua erostera, zoragarri ederra da kanpotik ere, ez dakit ikusi daiteken, oso polita da, nork lagundu dizu horrelako gauza ederra egiten. Alderantziz, berak lagundu dit niri, Maitane Gartzi handiak egindu azala, eta barreko maketazio guztia, eta are gehiago proiektuare bere ideia da. Nik ez nun sendabelarren liburu bat egiteko asmorik, esango dizut nire bizkarrak ondo sentitu dula, zenbat ordu eserita pasa ditudan ordenagailu aurrean, abuztuan, lagunak ondartza juten zianean, da antxe ordenagailuan aurrean, zintzo asko idazten, ez? Bere proposamena izan zen, Argiako lantaldean, sendabelarren liburu bat egitea, eta azala berak egin du. Nik ilustrazio botaniko asko gustatzen zait, dituan sendabelar liburuetan ilustrazio inglesa maite dut. Bai, bereziki ederra da. Azalak izatea fondo urdina, fondo berdia, eta gero landareak marraztuta izatea. Barruan guk argazkiai eman diegu garrantzia, lagundu behar dulako liburuak identifikatzen, eta landarearen fase ezberdinetan egin ditugu argazkiak, nik horre Dani Blankok egin duen lana, beti emango dizkiot eskerrak,
nik testuak ontzen aina denbora berak eman diolako argazkigintzari. Eta, bueno, identifikatzen, ezagutzen, eta hor zalantzarik ez izaten, ez? Landareak nahastea ere badaukalako hor bere arriskua, bueno, hori eskertzen dut. Eta, bueno, azalean nik erabateko askatasuna emanion berak nahizuna marrasteko, eskatu nion bakarra izan zen pasmobelarrani leku bat emateko. Izan dalako pasmobelarra landare bat berezik errebindikatu nahi nuna. Gora pasmobelarra guk ere hemendik bigarren kafetik, pasmobelarrekin bat egiten dugu. Bueno, Garbine, izten joan bargara, goxo ari gara zurekin hemen solasean, esan, Instagramean abildua Garbine Larrea Iturralden aurkituko duzuela, jarraitu nahi badiozue, eta bestela ere, kurtsoetarako eta horrelako gauzetarako nola, zegongo da kaso hor entzuleren bat? Argiak bere agendan iragartzen ditu, aurtengo partean ia denak hitzaldiak izango dira, liburuan aurkezpen hitzaldiak, gero 8 urtean nahi du naiz ikastaroak ematen, da badakit itzuliko naizela, baina momentuan divulgaziorako hitzaldiak emango ditut. Eta, Argiako sare sozialetan agendan iragartze dute, nire sare sozialetan Garbine Larrea Iturralde ere badut orrialdia Facebooken eta Instagramen N-erekin, N-erekin bai, tamalez. Aurkituko nautenik egindako, egitera noan guztia, hobeto esan da, hor iragartzen dudalako. Zoragarri, niri apuntatu. Zeni horrelako formakuntza batera joan nahi dut. Nila, gida badaukat, hasingo naiz pitxinka, baina, gusta ondez jongo naiz zuen zutea. Garbine Larrea Iturralde, eskerrik asko bertaratzeagatik. Zuei gonbidapena. Mila esker. Shows, and he don't even care for clothes. He cares for me. My baby don't care for cars and races. Baby don't care for. He don't care for high-tone places. Liz Taylor is not his style, and even Liberace smile. Something he can't see is something he can't see. I wonder what's wrong with baby. My baby just cares for. My baby just cares for. My baby just cares for me. Barratxaldeko 2 minutu ditugu, tartetxo bat egingo dugu eta segituan zuekin gara. Matematika giroan ez, baina hitzekin trebetasuna jokoan jartzen, arituko gara segituan. Gelditu makinak. Batzuen ustez, pertsona bat ezagutzeko ez dago haren hozkailua miatzea bezalakorik. Bertan isladatzen omen da gure izate desmakilatua. Dena esatera, hozkailuaren lekuan askotariko elementuak txertatuz sumatzen da sasi filosofia. Jolas horretan sartuta, basoa eremu pertinentea da. Are gehiago, orainaz beste hitz egiten digu iraganaz. Irakurtzen jakitean dago koxka eta guk aurkitu dugu hizkuntza menperatzen duenik. Gurean da Josu Narbarte ikerlaria, Eneko dela Morekin batera, Aiako herrietako ondarea ikertzen ibili dena. Ondare izendatzeko moduan daudenak, han eta hemen ekinean dabiltzan herri mugimenduak. Xalba Ramirez dugu arduradun
batzuen zein besteen berri gurera ekartzeko, eta honako honetan, Sator Alaietako Mikel Alvarez ekarriko digu uinetara. Eta jakina pare bat pilulatxo ere izango ditu gaurko saioak. Ala egokitu eta Danele Sarriugarte eta Ainhoa Gutierrez del Pozo hurbildu zaizkigu irakurgai zein zine gomendioekin eskatu orduko eta ordurako. Hemen da hemen denez, gelditu makinak saioaren 14. atala. Jada entzun gai duzue, gelditu makinakeko azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bueno, ziskan bila WhatsApp taldeetan atzoko Julian Jantziren matematika rolloarekin, Bai. Nire kuadrian egurpitxata izazki ematen. Egin dezuzuke ariketa? Ez. Baina batez ere jipoitzen ari zaizkie, neskei izaten gaizki izela eta ondo izien, eta bengoak gaizki izela, eta bai. Hainbat WhatsApp taldeetan ikusten ari nintzen orain Julian, bai. Baina gu matematikari buruz ez dizuegu hitz egingo. Bueno, denak du, azkenen algoritmoek ere badute matematikatik eta trampatxoak egiterakoan erat. Zerbait ba izango du, baina... Zerbait baina ni letratako naiz. Bai, bat. Beraz, aizu? Ara bestea. Super itxusi sonatu, baina ez etzan... Bai. Zango, bai, noski, letratako aziala baiet. Oi. Egia da gaizki entzundala, pixkate... Gaizki esan duzu. Zuk esan duzu gaizki. Ez zeukan helburu hori behintzat. Beraz, zenbakiak alde batera utzi eta izkiak hartuko ditugu guk. Litekena da, azken egunotan karratutxo hori, berde eta grisak ikusi izana sare sozialetan. Edo Wordle hitza ikusi izana eguneko gai ospetsuenetan edo trending topic horietan. Oso litekeena da, dagoeneko biziatuta egotea. Eta zure egunak karratutxo horiekin hastea. Baina tira, egongo da gure entzuleen artean Wordle ezagutzen ez zuen norbait. Edo egongo da Wordle ezagutu eta trukoak behar dituen nor edo nor. Beraz, eseri, hartu paper eta boligrafoa eta adi entzun. Wordle hitzak asmatzeko jolas soil bat da. Egunero asmakizun berri bat eskaintzen duena. Egunean, bakarra. Mekanika oso sinplea da, baina nahiko adiktiboa da. Eta arro online garaipenak erakustea albidetzen dizuna. Agian, azkeneko hori izango da jolas honen arrakastaren gakoa. Zenik ikusi ditut Twitteren adibidez. Begira, bigarren saiakeran asmatu dut gaurko hitza. Edo, 6 egunetan jarraian asmatu dut Wordleko hitza, edo mi. Oida pixkat ego jolasa, Ego jolasa bada pixka bat. Eta nik uste dut Wordleen arrakasta hortzik datorrela, ze gainera osatzen dezunean zure karratutxoa, elkarbanatzeko baimena ematen dizu, beraz... Baina nola elkarbanatzen du, ja, esaten du, asmatu duzula ez dakizen baten, baina ez du erakusten hitza, ez da? Hori da. Ze bestela spoiler ingo zenuke. Hori da. Ze hitza da berbera mundu guztiarentzat. Hau da, ez da, beste jolas batzuetan izaten da, bakoitzari bat egokitzen zaio, eta edo kombinazio posibleak daude, Wordle da bakarra. Baina, jokoa ez duena ezagutzen, pentsatuko du, baina zer egin behar dugu, funtzionamendua oso erraza da.
aurkezpen oso soila duen webgune batean, kolore handirik eta publizitaterik gabeko web horri batean, 30 karratutxo agertzen dira. Hasteko ez daukazu pistarik. Jokalariak 5 letrako hitz bat asmatu behar du, eta hortik aurrera buruari bueltak ematen hasi. Mire txandaru esku artean aukeratuzkoan ozuni denen artean urea eta puso berria. Lehen urrats horretan oinarrituta, hau da, otu zaizun hitz horretan oinarrituta, jokalariak jakin ahal izango du bere lehen hitzaren letraren bat posizio horretan bertan agertzen den ala ez. Hori gertatzen denean, koadroa berdez kolorezatuko da. Hitzak letra badu, baina beste leku batean gelaxka horiz, argiztatu egingo da, hori kolorez. Letra bilatzen dugun hitzetan agertzen ez bada, karratuak gris kolorekoa izango da. Adibidez, pentsa, zuk idazten duzula, Zakua. Eta zeta badauka, baina ez da zetaz hasten. Beraz, zeta hori, karratutxo hori, horiz azalduko zaizu. Eta agian hitzak ez du karik, beraz, zakua hitzaren ka, grisa agertuko da. Eta agian A badu, eta gainera leku horretan, beraz, hori berdez agertuko da. Eta horrela pistak ematen dizkizu. Eta egin dezakegu froga bat. Venga, zakuarekin hasiko gara? Zakua ez dakit onartuko duen, noski aitxatxi hori bai, zaku. Aitxatxia ez dakit duen, adibidez. Zaku. Nik badakit ze hitzekin hasi behar den, baina ez dizut esan. Ez esan, Maiten eta biok saiatuko gara. Goiurik egin duelako gorko, ez? Hola, bapatekoan, ez? Eta badaudelako trikimailuak. Adibidez, eskua. Esku gauza bera. Txori. Txori ez dakit oso hitzona dan azteko, ez? Ez dakit? Te ekisa daukelako, euskeraz da. Bai, baina bokal gutxi, ez? Txori, biritulako. O eta I, ez dago. O eta I, baina, Venga, ikastera, etorri gara, venga. Hori da, ikastera, eta gozatzera, venga. A ver. Venga, erre bat. Vale. Begira, hemen txegertatu da, ipatzen ari ginena. T, Ixa, O eta I, izki horiek ez dauzka bilatzen dugun hitzak, beraz, karratutxo horiek grixan agertu dira. Aldiz, R letra badirudi, gure hitzak baduela, eta hori agertu da. Horrek esan nahi du, R badagoela, baina ez dago leku horretan. Adibidez, Vamos a marnu un arazo ez, ze oa ez dago. Hori da. Baina agian egin dezak, baina arazokine gauza bera, arazo bai. Arazo bai, oa ez da. Bai, bale, eta hemen argi zagertzen zaizkigun hitzak, dira erabilditzak egunak, ez da? Hori da, horrazpian agertzen diren hitzak, hori... Dagoeneko grisi junez daudenak, deskartatu behar ditugu. Hori da. Tenda esaterakoa ez baino R behar dut. A ber, ez O, ez I, beraz, A bai, R A bai, Arra... eskola batekoan botatzea ez da gibanik. Ator. Ez, oa. Jolin, denako kinatazen zizki. Eta gaina, ator... Atxekin litzeke. Bai, baina aditzen... Osea, infinitibak ez direnak ere onartzen ditu? Hori ez dakit. Aditzen kontuan nola da hilen. Vale, ator probatuko ez? Venga, jarri. Oa ez dauka, baina... Eta T ez dauka. Venga, gainera. R euki gabe ere denda behintzat beste bibokalak probatzeko? Claro, hori egin dezakezu, jarri dezakezu denda, naiz eta badakizuen denda ez dela hitza, baina horrek esango dizu. Baina A bai, R bai. Bueno, hori nahiko kaskar, Ze hitz asko erabili, letra asko, ja geratu dira erabili gabe. Vale, barkatu. Eta R. Eta R egon badaude. Ra bukatu. Ezin da ra bukatu, barkatu. Ra ez da bukatu. Arana. Arana. Ez baino, N ez dauka. Araka, ez. Ataka. Baina T ez dago. T ez dago. Afari. Ez kaiola esan barno ez dago. Afarik ezin izan, ze I ez dago eta R gainera ez da leku horretan. Bueno, nahi balin badezue, jarraitu pentsatzen, eta nik jokonen historia kontatuko dizuet. Ados? Inigok botazun atzo. Farra. Baina han ezin do maitu. Ez. Txistea zan, Inigo. Espesito nago. Ja. Bueno, trukoka aipatu aurretik historia pixka bat kontatuko dizuet. COVID-19 pandemiak eragindako konfinamendu betean, Josh Wardell, software ingenieriak Wardell berpiztu zuen bere senide eta lagunak entretenitzeko.
Baina egia esan, jokoa urte batzuk lehenago jaio zen, 2013 urtean. Eta hasiera nahiko bitxia du, zinez erromantikoa. Maitasunagatik sortu zuen Wardelek Wardel. Jolasa, txundituta utzi nahi zuelako beren eskalaguna. Palak Xan izeneko emakume bat. Hitzetan oinarritutako denbora pasak maite zituena. Ze polita. Maitasunagatik, Egin du. Bueno, maitasuna bat, dirua teatzen du hemendik, gaur egun. Ba, publizitaterik ez dago, beraz, ez dakit? Esan bezala, jatorrizko jokoa ingelesez da, baina Daniel Rodríguez software ingenieriak gaztelaniaz eta katalanez bertsionatu du. Eta duela egun batzuk, berbaxerka euskaraz azaldu eta astebetera, Talaios kooperatibak Wordle jokoa euskaratu egin du, eta hori da guk hemen daukaguna, eta Inigo eta Maitena zoratzen ari dena. Bai, esan berra daukat. Hitz posible bat ere bururatzen. baina dauden baldintzak behintzat betetzen dituenik. Baina zu ajearik entzaudenik ez, orduan pekatu gehiago. Ajea bat sobratzen. Ajea ez. Ba, begira, trukoak ematearren, baina, klaro, pista gehiegi ez emateagatik, ingeleseko bertsioko truko batzuk kontatuko dizkizuet. Ze, bueno, guk jolas aprobatu dugu, eta egun batzutan erraz asmatu ditugu hitzak, baina besteetan nahiko zaila da, gaur gertatzen ari den bezala. Horregatik, lehenengo hitza oso garrantzitsua da. Adibidez, ingelesezko bertsiorako Esteban Morok, MIT unibertsitateko irakasle batek formula bat topatu du. Algoritmo bat sortu du, eta horrekin, zuzen asmatu dituen kasuen 189etan, zuzen asmatu ditu, kasuan 189etan, ordura arteko 206 hitzak asmatuz. Soluzio aurkitzeko, Morok softwaretaren programazio lenguaia bat erabili zuen R izenekoa, analisi estatistikoak egiteko. Asmatu duzu hitza? Ez. Idoia Ponek lagundu digu. Idoia Ponek Twitchetik kontatu digu hor, 7 metrotara daukago, Twitchetik kontatu digu bular adibidez. Eta gu baino asko zobeto ari da. Bularrekin ja bi beretokian dauzkagu. Ba, adibidez hasi daiteke. Ba. Barkatu baino, azterketa egingo dizu. Barkatu, ez, ahor dago. Zer? Ikasle, azterketa egingo dizuet gero eta ez duzu ezer jakingo? Brual kola. Ez Barcelo, bueno, saka pasan bat. Vale. Vale, segi. Barkatu, segi. Bukaeran jolastuko dugu. Bai. Vale, ez ondo. Baina, zer nintzen esaten? Joder, zera. Trukoak ingelesez jokutik planteatzerakoan, lehenengo hitzak garrantzia bere bizikoa duela, eta hortxe gatu nahiz ni? Bueno, bajarritu dute, Bai? Asko? Pixka bat. Bueno, baina gutxi. Bai, kontatu dizuet, badagoela irakasle bat, Esteban Moro izenekoa, MIT unibertsitatekoa, eta berak sortu duela algoritmo bat, ikusten joateko hitzak zein izan daitezken. Berak sortu duen programazio lenguaia, berak ez du sortu, baina berak erabilitako programazio lenguaia, arri izenekoak, analisi estatistikoak egiten ditu, Wordelen funtzionamendua ordenagailuan erreproduzitzeko aukera ematen diolako. Ikertzaileak ingelesez dauden 5 hizkiko 12.000 hitz baino gehiagoko joku bat sortu zuen arau berberekin, harik eta partidak hasteko gakoitza aurkitu zuen arte. Terminoa ingelesez honakoa da, aeros. Ingelesezko 5 letra erabilienak dituena, A, E eta O bokalak, eta R eta S kontsonanteak. Beraz, aeros. Zuek zein erabili duzu? Txori. Bueno, aukera ausarta izan da. Hori da, Valentria. Euskerazko hitz gakoa zein dan? Barkatu handerino. Segi zaten. Aeros hitza sartu ondoren, partidak simulatzen jarraitu zuen, bat etorzitezken hitzak ausaz sartuz. Urratxe horiei jarraituz, programak ordura arte proposatutako denbora pasa guztien ia 180 ebaztea lortu zen, bataz beste 4,7 saialdi eginez. Zenbagarrena da zuena, 4. Bueno, nahi kondozu azte. Baina, Moro ohartu zen, Wordelen aurreko erantzun zuzenak ingelesezko hitzoikoekin gurutzatuz gero, hizkuntzaren termino erabilinetara eta ezain arraroetara iristen zela. Gertatu zitzaion, zer gertatu da? Badakit, barau. Repasatuko dugu edo garbi daukezu. Barau. Baina itxine, ua bilatzen ari. Gora, hor. Eman. Toma! Ya está, jarraitu dezakezu.
Hau bukaran egin behar genuen. Bai, barkatu, baino bapatean Inkontinentzia epifania auki du. moduko bat izan da. Ez, baina oso ondo. Epifania. Epifania. Epifania moduko bat izan da. Oso ondo egin duzu, ze laugarrengo saiakera lortu duzu, eta kontatzen ari nintzen, irakasle honek sortutako formula honek 4,7 saiakera behar ditula, bez? Zuek azkargoak zarete. Ei, eta lehenbiziko aldia izan da. Eta lehenbiziko aldia izan da. Nago esaten dute lehenengo aldiak ez dira beti honak, baina. Ez, baina gure ez da bateri txarra Gure izan da. Wordel lehenengoa, nahiko. Inigo nahi duzunean berriz. Egunero bat izaten dute. Bueno, berriz jolasteko beste truko bat emango izut aurrerago, baina jarraitu egingo dut kontatzen, ze gertatu zitzaion gizon gajo honi, ze konturatu zen, aeros terminoa hain ere etzela, ze ingelesezko hitz gehienetan, S gehiagotan agertzen da, S baino T letra gehiagotan agertzen da. Beraz, aldatu egin zuen. Eta bere erabaki zuen, hasteko hitz obrena orate dela. Orate. Bai. Eta horrela, hasten balin bazara oraterekin, dauzkazu aukera askoz gehiago, erraz ebazteko eguneko asmak bizuna. Baina esan bezala horrek ingeleserako bertsiorako soilik balio du. Eta badakit horretara ere jolasten zaretela, ze jendea oso, ez dakit, sekulako adikzioa dauka jendeak, eta euskerako bertsioa egiten duenean, esaten du, gaur orain ingeleseko egingo dut, eta batzuk ausartzen dira galizierazkoarekin, eta beste batzuk gaztelaniazkoarekin, eta hor errela ibiltzen da jendea, baina bueno, guretzat garrantzitsuena euskarazkoa da, eta badakizue zein den euskarazko hitzetan gehien erabiltzen den letra? A. Bai. Ez da? A. Eta kontxonantea? K. Ez. Ez, bueno, K, ez, barkatu ez, hori plurala. Hori ingelesez edo euskeraz? Euskeraz, T. Ez. R-a. Ez. Ai. Inigo? Hemen maiten ari da. Jotafuego. D. T ez da? Ez. D, ez. N. N da. N. Bai, euskerazko hitzetan 2000 hitz aztertuta, kontxonanterik erabiliena N da. Eta gutxien erabiltzen duguna? Esan behar nizun Y-koa. Gaur nabiera tope. Ez, S asko erabiltzen dugu. Ez, xente erabiltzen da. K ere asko biltzen dugu, Bai. Binoik pluraletan gehien bat. A ber, hemen dena ikusizkeo. Jo, gutxina. L. Ez. Elen... Ole, dixente, ez? Bai, ez digunen neongo da hori. Esan egingo dizuet. P. F. F-a? Baina zentzua dauka honek. Noski zentzua daukala. Bai. Bai, bota. Ez, Juan Ignacio Justo iniz gaina azaldu duela, baina euskarak berrez F fonema hori hainbalegutan ez zuen, ez da, Euskal Herri osoan ez zuen, edo behintzat jatorriz etzen horregatik Pernando eta Franco eta horrelako hainbat espresiotan, hitzetan alegia, P-a erabiltzen zen, F-a oskatzeko gaitasuna bera ere, leku askotan, duela oso urte gutxira arte, Naparroa, oso urte gutxira arte, oraindik leku askotan, P-a erabiltzen zen, F-aren tokien bai. Horregatik, bai, hitz ez dugu askotan, gure hitzetan, ez dago askotan F izkia. Beraz, euskerazko Wordelen jolasteko lehenengo hitza, ez dakigu hitz sekretua zein den, baina badakigu eduki behar duela A, eta eduki behar duela N. Ero hori dela bintzat aproposena. Adibidez, hitz posible batzuk, lagun. A-N eta duelako. Beste eren bat? Otzen zaizue? Banku, adibidez. Irakurri egin dut Euskal Herria. Aila, ze tramposa! Ez, esan behar nuen, ez da nire gauza izan, ez, irakurri egin dut. Ze lotxagabea. Lotxagabea, izki gehiagin dut. Beraz, banku da hitzik egokiena. Lagun ere bai. Daiteke. A eta N. A eta N dituen bitartean. Asko daude, A eta dituztenak. Natur. Denda. Ez horrek ez da, denda, bai. Bai, denda ondo. Denda ez da oso komunigarria, errepikatu egiten duelako D. Eta aukera bat galtzen duzu. Hori da trukotxe bat, baina trampak ere badaude, Neska. Neska, adibidez. Neska hori da. Baina orain, guazen trampak egitera. Ze hauek izan dira, trikimailu txikiak. Eta guain, iruzurra egingo dugu. Wow. Ze
adibidez, agian egunen batean, zuentzatez, maitena inigo oso azkarrak zarete eta 4 saiakeratan lortu duzue. Baina agian egunen batean, ez duzue lortzen eta 6 saiakera ez dira nahikoa. Uste du nik gaurko arrakastari eman dio dela 10 bat edo, eta 80 maitenak. Eta idoiak? Eta idoiak. Bueno, idoiak berez idoiak eman dugu 140. Bai, bidean jarri gaitu idoiak. Bale, ezer egin ez duena beraz ni izan naiz. Nahiko ondo, bizitza. Bitartean, aipatu behar dugu Twitterren ari direla komentatzen, oraintxe bigarren kafean Wordle euserako trukoak esango dituzte, baina egia da spoiler egin dugula. Ja, eta gaurkoa idatzi digutela gaurko hitzaren spoiler bikaina egin dugula. Ja, horixe pentsatu dut behin bota eta gero esan dut, ai ama, barkatuko duzue. Bueno, Maiten esan zut, barkatu Euskal Herria. Barkatu Euskal Herria. Bueno, guain konpentsatuko dugu, iruzurrak egiteko trukoak esaten. Badibidez, aipatzen ari ginen bezala. 6 saiakera ez direla nahikoa zuretzat asmatzeko, lasai, arazorik ez. Esan dugu bezala, Wordle ez da mugikorretarako aplikazio bat, nabigatzailean jolastekoa da. Beraz, egunean nahi adina saiakera eduki nahi badituzu, ireki dezakezu nabigatzaileko lehioa inkognito moduan, eta horrela, egunero saiakera mugagabeak izango dituzu. Horrela, joan zaitezke, probatzen, eta horrela gainera, pentsa, saiatzen zara, eta asmatzen duzu, zuen kasuan, 4. asmatu dezue. Baina sartzen bali marzarete orain, modo inkognitoan berriro egin dezakezue. Eta nola hitza badakizuen, lehenengoan asmatu dezakezue, eta txuleatu dezakezute sare sozialetan, esan ez, begira, lehenengoan asmatu dugu. Hori oso kutrea da. Oso kutrea da. Egongo da hori egiten duenik, ez da? Horregatik ari gara, jendeari hau eskaintzen zeagian norbaiti interesatuko zaio. Pentsa, igual agian norbaitek dauka pikea kuadriakoek, nik 3. asmatu dut, nik 2. Horrela pentsa, zuk agian asmatzen duzu 8. baino trampa egin dezakezu. Baino pentsa ja, bota dezula iruzurra egiteko modua, orduan ja hemendik aurrera ez dakigu nork esaten duen egia eta nork ez, jende guztia egongo da 2. kafea entzuten. Egia da. Wow. Ezin gara fio. Ja, ezin gara fiatu. Zezaia. Ja. Beste iruzur bat jakine duzue? Bota. Hau frikeagoa da, Aurrekoa kutra iruditu bazaizu, maitena. Hau frikia da. Venga, esan. Beste aukera bat da, Wordlen iturburu kodean hitzen hiztegia kontsultatzea. Hau da, nabigatzaileak aukera ematen dizu, jorjotetzara ezaugarriak, ezarpenak, pli, garatzaileentzako tresnak atala. Garatzailetzako tresnak atalean edozein webguneren HTML kodea ikusi dezakegu. Wordlen webgunean hori egiten baduzue, Wordlen hiztegiko hitz guztiak ikusi daitezke. Naiz eta jakina, hitz bakoitza probatzeko denbora beharko duzuen, eta nahiko astuna da hori, baina behintzat, hitzen zerrenda hortxe dago eta kontsultatu dezakezue. Zeiru ditu zaizu hau maiten. Hori elordiri esan behar digu, kontatu behar digu, beak igual oraindik ez daki. Beak agian asmatu dezake beste algoritmo bat... Trampa egiteko. Trampa egiten duenari. Hemen Goiuri nola esan duzu hitzen hori, erakutsi nahi dieten zulei, da instrukzioak berriro barko nituzke, eta egingo dut gaztelerazko Wordlearekin berriro spoilerrik ez egiteko barkatu. Garatzaieentzako tresnak sartu hartzela. Tresnak? Baina egin behar duzue, erakutsi egin behar duzue. Ez erakutsi. Nola egiten den? Inigo, ez erakutsi. Da bestela elordik kontatu nahiko du, hori... Bueno, zaude hor webgunean, ez da? Zuren ezagitzen nabigatzaile erabiltzen ari zaren, baina horren arabera, joan tresnak atalera. Ikusten duzu, nonbait? 3 puntutxo eskubitanak goran. Bai. Eta tresna gehiago. Eta hor garatzaieentzako tresnak. Bai. Eta ze agertzen da horre baten badiozu? Wow, hitzak. Hitz pilo bat, ez da eretik ikusten hori? Ez. Guk ez dindu. Pantailan ez da ikusten. Zagitzer egin duzun, baina... Ez, uste dute... Oso ondo iruditzen zai, pantailan ez da ikusten. Pantaila elkar banatzeak ez duzten hau ikusten. Posten naiz. Posten naiz. Gaiztakerik ez dalako inbehar. Iruzurlari iruzur egin diogu. Beraz,
hortxe bi trikimailu hauek, bestelako laguntza ere eskaini dugu letren estadistikaren arabera, baina nik badakit oso txintxoak zaretela. Eta ez duzuela tramparik egingo. Baina demagun letra batzuk badituzuela. Badakizuela, zuen hitza adibidez, U eta N letrekin amaitzen dela. Baina etzeizkizue hitzak bururatzen. Lasai, bertsoeskola.eus webgunean sartzen balin bazarete, bertso errima bilatzailea dago. Bertsoeskolako webgunean. Eta, hori, badakizue, U eta N bukatzen dela. Agian lagun, zaipatu dugu, lagun hasteko oso hitzona dela. Lagun hitza sartzen balin badezu, bertsoeskola.euseko errima bilatzailean, 109 hitz ematen dizkizu, lagunekin errimatzen dutenak, eta hor ikusi dezakegu adibidez, garun hitza. Demagun, orain ez dakabitzen. Claro, orduan, ikusi behar dituzu, errima daukaten, lagunekin errima egiten duten hitzak, eta 5 letra dituzenak aukeratu, badibidez garun edo urrun. Hori beste trikimaiutxo bat. Ona. Melodi beten zuten da urrunien Urbiltzen zara esanez Gabadeik ebeko gu Da bere sekretuek Geu bizontzan Hoixek izan dira gure sekretuak. Gure sekretuak ez. Zuentzako sekretuak zegu superazkarrak eta ez ditugu horrelako trikimaioak behar eguneko hitza asmatzeko. Espero dugu gustatu izana erabilgarriak izatea eta barkatu spoilerra egiteagatik, baina arratsaldeko 5:00 dira eta dagoeneko eginda eduki beharko zenukete. Egongo da jendea azken orduan gauean lotara sartu aurretik egitea gustatuko duena. Egunaren lasaitasunean. Baina dagoeneko aztu zaizue, baietz, entzate guatzen. Barkatu. Bai, gu ere oso ondo gaude, Izaro. Gu ondo gaude, batez ere beste bisita daukagulako, eta berriro 3 izatetik 4 izatera pasako gara hemen, bigarren kafearen mailaren bueltan. Unai Elordi, Hidalgo, arratsaldeon, ongitorri. Arratsaldeon. Ondo algea? Bai. Aspaldiko, bai. Zer modu zaude? Ondo. Zure bai maitena? Bai, oso ondo. Oso pozik nago. Goiuri zu? Bereziki. Bale, kate hori. Ez dut baraurik egin eta ondo nago. Bai, nik bai eta orain gozea dauketa honeko. Esan behar nuen. Baina, Txoin, zergatik esan dezu? Ez esan zergatik esan duzun. Ez dut esango, eta jazta? Ez, baina, ez zarela konturatu. Propio esan dut. Inigorengatik propio. Edo guardelagatik. Guardelagatik esan dut. Azelako asteartea daukazuen, bikote? Unai Elordi Hidalgorekin gai askotaz hitz egin daiteke, baina normalean gure ardatza edo bilatzen dugu, adimen artifizialaren giroan, gauza askotan, baina bereziki hor zarelako aditu nahi. Eta, aurreko astean topatu genuen, notizia bat, esaten zuena, frankismoko irudiak berreskuratu zituztela koloretan, hain zuzen ere,
txuri-beltzak ere sortzen duelako ez oso iraganekoa dan zerbaiten sentsazioa, eta salatzeko frankismoa bera, frankismoa koloretan ikustea eta eran egungo gauza dela jakiteak ere bazuela bere garrantzia, eta egia esan, impactanteak dira, baina erakutsiko dizkizu irudi batzuk, baina, eta hortik abiatuta, pentsatu badaude da gaur egon hainbat programa ez, adimen artifiziala erabilita eta unaiek uste dut baina azalduko digula, beste erramintatxo batzuk ere tartean, lortzen dutenak, txuri-beltzeko irudiei kolore eman, eta ze kolore eman erabakitzen dutenak, ez? Hori da. Zu kontatuko diguzu, Lordi? Bueno, generalen kolorizazioa egite zaion horri batzutan iruditzen zaigu dela zerbait, en plan pintatzen ahituko bagine bezala, baino adimen artifizialeko sistema batek hori ez du ulertzen, ez daki zer da noi, ez? Orduan, zuk bakarri daukezun informazioa txuri-beltzeko irudi baten da, eskala de grises esaten da hori, ez? Orduan, zuk informazio horren galera badaukezu. Hori lortzeko, inberduna da sistema bat entrenatu, eta juten da ulertzen, kolore distribuzio, edo txuri-beltzeko distribuzio horren arabera, inventatzen koloreiek nola izango zian, ez? Da juten da iteratiboki, milioika irudi bitartez, eta azken lortzen duna da, funtzio matematiko bat, nundan gai, zuk pasatizkiozu pixel batzuk, orden konkretu batzutan, eta beda gai estimatzeko nola kolorizatu hori dana. Eta benetan oso ondo egiten du, ze pertsonan aurpegiak bilakatze ditu, aurpegi normala bezala, eta mendiak eta nahiko ondo egiten ditu. Kontua da, irudi horren kalitatearen arabera, distribuzioa ondo sortuta balima edo gaizki, ze askotan, igual hain dela 200 urte sortutako irudi batek dauken kolore distribuzioa eta saturazioa askoz saturatuko dago, orduan, ateratako koloreak ez dira horren biziak, ez? Eta orduan batzutan bai behar dezula beste puntxo bat edo beste laguntzatxo bat zuk hori estimatzeko. Hau da, adimen artifizialak aldizu hori automatiko egin, baina gero zuk lagundu diezaiokezu nolabait egite, ez? Eta orduan, batzutan esatu eski hau, adimen artifizial bitartez, ez. Hortaz bakarrik ez, horrek iten du lagundu, horrek iten du sortu, eta erantzun onak ematen ditu, baina gero hor ikusten dien irudioiek badaude retokatuta edo badaukete olako puntu bat. Baize, nola jakintze kolorekoak ziren? Ja, hau da, ez? Hori ere bai pikin bat aleatorioa ez da? Esatea, hau berde izango zen, hau urdina, hau... Nik uste, gehien bat gris kolore horien distribuzio horren kalkulo probabilistiko bat iten dut, esan hau berdea izango da, ziur asko. Orduan berde horren, irudi baten, da ez dena matematikako klase zail baten jarri ez, baina normalen irudi bat izan daiteke RGB ez, gorria, urdina eta berdea, baina badaude beste kodifikazio mota batzuk, bai. Daudela luminantziak eta krominantziak, bai, eta luminantzia da irudia bera txuri-beltzean, eta krominantziak dira kolorea ematen diotenak, baina intentsitate desberdinak kontrolatzen dituzte. Horrelako irudi bat, horrela bihurtzea errixagoa da RGB erabiltza baino. Bai? Badauke bere konplexutasun parte hori. Menari gara ikusten, lehen aipatu dudan, 1926ko argazki bat, Francisco Franco eta Milen Astrai, besarkatuta, inori ez zaiola oain merienda atragantatu, kontuz. Baina egia da, laguntzen duela, eta Tina Patterson artistaren helburuare hori dela, ez? Koloreak ematen diola gorkotasuna, egiten duela asko zurbilagoko sentitu, eta pixkat bada joera bat, ez? Horri alde hori pase egin behar da, edo iraganean utzi, eta pixkat horren aldarrikapen modura egin izan du. Eta hemen ari gara ikusten kasualidadea, Donostian dau, La Perla tabernan, Periko Txikote... Bai, Periko Txikote, La Perla, ez da egit. 1920 hainbat turista edo, Donostian, eta esango nuke hemen irudia betan unaiek ikusi zituen lenguan ez, badagoela ez, inteligentzia artifizialaren erabilera zaratago, gero retoke digital, ez da egit Photoshoparen edo beste erramintaren baten erabilera ez unai. Bai, egia da, irudi horrek adibidez ez daukela bakari kolorizazioa, dauke super resoluzioare bai, hau da, hobetuta bezala daude ez? Bai, lortzen du hobetzea eta esatezu, baina hori, zimaz, eskalatzen dezu irudia, eta lista ez, horrela ez funtzionatzen, eskalatzeakon gelituko zaizu hor petatxo bat, oso kutre gelditzen da, orduan, super resoluzioak bai dauken beste teknika bada pixelak inventatu inten ditu, bere ingurukok. Eta orduan, oain dela, ez dakit, 10-15 urte,
erabiltzezian teknika estadistiko oso basiko batzuk ez, ondorengo pixelak horrela balima die, horren antzekoak sartzen saiatuko naiz, baina lortzen duen gauza bakarra zan, edo irudia estiratzea, edo irudia difuminatzea norla. Baina superresoluzio horrekin, ite dutena pixel horiek inventatu eta benetan ondo enkajatzen dute irudi horrekin. Orduan, benetan... Falta diren piezak izango balira bezala? Hori da. Osea, beak estimatzen du bere ondoko pixelaren probabilitatea ze kolorekoa izango dan, hori matriz baten barruan, ez? Baina asko hobeagoa da. Eta ordu lortzen duzu, irudi bat nolabait resoluzio txarrekoa hobetzea. Gogoratu beti estimatzen nahi gehala. Ez dala erreala, sintetikoa dala, orduan beti okiko ditu puntu horiek, orduan puntu horiek nolabait suabizatzeko eta egiteko erabiltzen da beste teknika bat, nola image in painting dela, regio horiek emateunak faiatu bezala egiten dutela nolabait zuzentzeko, baina hor bai behar dezula laguntza txiki bat hori aurrera eramateko. Algoritmoak erabiltzen dira honetarako? Bai. Vale. Esaten da ez, algoritmoak baita matxistak izan daitezkela, arrazistak, kolorearekin ari garela adibidez. Algoritmo horiek demagun beste koloreko pertsemen adibidez denak txuriak dira. Ez, morenago egon daitezkela perlakoak, baina, bueno, esan egite, azala nahiko antzerakoa dela. Probatu da beste koloretako pertsonekin? Ba, azal kolore desberdinetako. Dena dijoala oso asoziatuta zuk nola entrenatu dezun sistema hori. Bai? Pertsona txurikin bakarik entrenatzea balima dezu, txurik aterako dira. Orduan, saiatzen dira erabiltzen aldituzten irudi distribuzioa ondienak, ez? Beltzak, asiatikoak direnak, talako arraza desberdinetako pertsonak sartzen dituzten normalen, da inaiz hitzeiten igual 30 milioi irudi, eta badaudeia datu base batzuk hauek denak entrenatzeko. Orduan, ez dakit hitza matxista da, no ez dan. Beti izango araberakoa zuk sartzen diozun irudiko purun araberakoa. Bai, hori lantzen duenaren matxismoaren arabera, ez? Hori da, norberak ez, eskue zegizaki atzean dagoen, esku horren baitan dagoela azkenean, ez? Normalean, informazio 2 milioi irudi lortzea oso zaila da. 2 milioi irudi kriston irudi pila dira, eta gaina anotatuta egon bar dute, eta ondo egon bar dute. Orduan normalen, iten dana da, unibertsitate desberdinak eta hola, eta dituzte igual artikulo zientifikok, eta horrekin batera publikatzen dituzte datu base batzuk, diela libreak, ikerkuntza zentruk, edo zen pertsonak erabilia alizateko. Zegu hasiko bagine, diru asko kostatuko zan hori dena egitea. Ikusten ari gara inbat irudi, bereziki indartxo irutzeit Clara Campoamorren hau. Bai, ikusi dut. Madrilen ikaragarri gustatu zait. Mitin batean, Alderdi Sozialista, konjuntzio republikar sozialistan edo 6.000 pertsona, eta hor, ondoan, unamuno dago, justu ikusten zaio, baina uste dut hor bai dagoela argazkiaren hobetzearen ondorioz, hor Unamuno, Usabiaga, López Rebeles eta Telleria, justu ezagutzen zaiela, baina irudia hobetuta dagoelaren sentsazio hortan, ez? Bestela nik uste litzakela antzemango zein diren ere. Bai, esfumato moduko badago, ez? Fondoan, eta izan daiteke baita, bai, horren saiakera bat. Eta hau gaina Urumea frontoian, Donostian egindako argazki bada. Badakizue Clara Campoamor, bertako... Askotan esan dugu. Askotan esan dugu. Baina ondo dago gogoratzea. Gogoratzea Clara Campoamor, gaur egun Donostian dagoela. Eta plaza bat duela Donostian. Eta plaza bat du, eta badu. Leku eder batean gainera, ez zola txoko batean iskutatuta. Euskal Herriko hainbat irudi ere prestatu ditugu, euren txuri beltzetaik kolorerako prozesua ikusteko, eta hortarako, leheno esan didazu, elordi baino, zein izan da erraminta? Berez enpresa Deep AI, eta leheno WhatsAppetik bialdu izute enlazea, baina buruz enlaze bat esaten ez dakit. Ez badaukago mengidoien, baina segundu bat. Bai, lasai, oraintxe bilatuko du. Orduan, dozein argazki godezakezu txuri beltzen, eta kolorizatuta ematen dizu, eta albalimau super resoluzioa aplikatzen dio. Eta beste gauza bat, korritzen zait honi begira, hau da, edo nork erabili dezakegu hori. Bale, zer pasatzen da gero, zure argazkiekin? Hau da, beraientzako gelditzen dira, pasatzen zaigu askotan, iruditzen zaigula hor sarean, zintzilik ditugun gauza gurea bakarrik direla, eta gero askotan ere, nahi gabe saldu egiten ditugu ezerren truke, edo agian erabilera horrengatik, konturatu gabe, ez? Gurek edo besteenak. Googleeko irudi bat sartzen dezula hor, eta orduan zu nolabait zeditzen aizea, zurea ezan irudi bat, nik uste toa indikan oidena dala pixka eta iren.
Eta inkluso ikerlarik bai datu pertsonalekin eta gure datuekin eta jendearen datuak erabiltzen ditugunen bakigula nola erabili, baina beste pertsonan erramintak erabiltzeakon terminos de uso esaten zaion horretan, batutan galditzen dira pixkata girean. Normalean esaten dizue, igotako irudi horiek entrenatzeko erabiliko dituztela, eta beraientzako, baino gero ez dutela ez eringo, ez dizkiotela 3. pertsona bati pasako irudi horiek, baino normalean adibidez hau ez dut ikusten nolako ofensibo termino horietan behintzat. Gehiago izaten da igual norberak bere, edo bere oinordekoak, edo aintzineko bestelako argazkiak izaten direnean, edo norbera bere burua. Hor ez daukez, horra arazoan ikusten dela, ez daukezula kontrol bat. Ez dakizu zein dan zeinena. Zuari ze argazki bat igotzen. Kasi gehi esango nuke Googleek eta Facebookek iteuena askoz okerragoa. Okerragoa dela, ez? Eta hor gabiltzala plazan erdibiluzi konturatu gabe, ez? Bai, konturatu gabe batez ere. Bai, zer digu ba. Ze argazki kuriosoak, kolorea ematen diezunen berpiztu bezala egiten dira. Bai, ikusten ari garena momentu honetan gizaproba bada, ezagitze herritako plazan izango den, baina hemen ikusten ditugu gizonak sekulako esfortzu egiten harriari tiraka, eta egia da koloretan, ez dakit, beste itxura bat hartzen dutela. Bai, erabat. Bai, alkandorak garbiak, Zuriturik eleante askok. Doktore. Emakume garbikutako segura. Eta zudu ekin. Ez dira agertzen, agazki hontan, adibidez? Hontan ez, hontan. Dena izan adia? Horre emakumeren bat ikusten denik publikoan, baina gutxi daude, bai. Ikusten duzu? Bai, justu bakarrik dagoen gizaproban harriarekin bakarrik dagoen gizon horren gainean, esango nuke hor arropa motagatik eta bi emakume direla, baina ez dakit oso ziur esateko ere. Bueno, koloreztatzea da hobeto ikusteko argazkiak, baina ez historia aldatzeko. Hori da. Eta emakumerik ez egon da ez ditugu jarriko, ez den. Ez hori photoshopa da. Bai. Txuri beltzeko amodio bat apurtzea zein barregarri Eta zer gehiago kontatzen diguzu, Elordi, honen inguruan? Bueno, azkenen ez zait gustatzen gehiegi sartzea teknikak eta nola egiten diren, azkenen pixka da aspergarri dira eta batez ere hitzez esplikatituzune oso abstrakto geritzen dira, baina egia da adimen artifizialan esan genezake maitzak oso onak diela eta oso politiak dira ikusteko, oso visualak izaten die, eta ez dakit, egia esan neolako gauzak lortzeko gai bali magea, kriston lanpila aurrezti gutez, eta nik uste posible izango zala hor ez dakit, egongo dira artxibok, irudikin pentsatzet publiko egongo dira, eta hori dena kolorizatzea proiektu polit bat izango zen, adibidez, ez? Nola bai, ez dakit beste kutsu bat emateko, eta igual inkluso debaiz izitzen dira reposatoriok bideo osoak koloreztatizkizuela, oda zukartzen dezula txuri beltzen grabatu zen bideo bat edo pelikula bat, eta hori dena bihurtzea koloreztatuta, eta beste remake sensazio bat emateko, orduan, horren atzetik bai da, ez dakit, nik uste politia dela, nahiz eta irudia sintetikoa izan, beti esaten dut sintetikoa dela, inventatutako kolore dauzke, baina nahiko realistak izaten dira, orduan, ez dakit, hau igual izangoa, adimen artifizialetatik gauzaik inofensiona. Neutrona doz. Bai, neutrona. Ega gero seguro ongo dala kasuren bat, nun kolorearen aukeraren arabera, argazkiaren esanaia alda daiteken. Bastakit, imaginatu banderaren bat ikusten dela, eta bandera hori kolorea ezpadio eman behar bezala, nastu litezke herrialdetako banderak. Justo hor jarri dezun beste irudia hor Franco ateratzen hor ez da Espainiko irudik ez ezer. Ez, bandera ze ikusten, imaginatu Frankoren irudi horretan, bandera republikarra agertzen dela, ez? Bueno, ez dut uste ez horiaren distribuzioa oso antzeko izango zen, orduan ulertuko zuen horia dela eta... Gauza bera dela, ez? Eta kasu horretan izango lirateke bi koloreta ez hiru. Bueno, ez da izkide probatzeko. Nik orain txerabilidet, elkarranatuko dizuet, Googleen topatuet irratizar argazki bat, txuri beltzen zegoena, erakutsiko dizuet segundu batean, goiuri aldete... Bale, ez nire argazkiak endu nahi dezu, zuk zure jartzeko, bale, ez dago gaizki. Joan orain txegin dugulako. Bai, bale. Jarri. Bueno.
Bai. Eta horre ikusita dago bestelako erabilerarik? Gaur egun egiten da, bai, hau ez, kolorearena edo beste gauza baterako egin daiteke. Zinemaren munduan erabiltzen hasiak dira, ez? Badaude hainbat irudi txuri beltzekoak ja kolorezatzen hasitakoak, hor prozesuak pentsatzen dute gaitasun konputazional gehiago beharko duela. Bai, hau elordirekin ikasi genuen kontzeptua, Ondo esan du, Toma, makina. Bai, ze, claro, prozesatu barri argazki pilo bat, ez, 25 kaso segunduko, eta hor gauza... Bueno, indezakezu offline deitzen zaiona, zuk uzten duzu makina bera gauzak iten, freina juten da montatzen bata besten atzetik, eta bukaerako bideoa ondo exekutatuko da. Hau da, renderizazioa, ez dakit, pentsatzen jakingo dezuela zerra, ez? Tokatu zaigu. Orduan irudi bakoitza renderizatzen jutezea, bideo bat sortzen duzu, eta bideo horren arabera, ja gero, ikusten da bukaerako bideoa. Baina, bueno, gero horrek bai, pelikula berak audioa, ni pentsatzen eta audioarekin berdina iten saiatuko diela. Ez, audioa garbitu, audioa, hor bai ongo diela. Bueno, hor badaude da gaur egun, ez, restaurazioak, baina izan momentu bat nun gehiago zinan, baina bai, esango nuke inteligentzia artifizialak gaur egun audio prozesamenduan erabiltzen da. Denoiz efektuak azkenen, ez, zarata desagertarazteko hor bilaketa egiten du eta asumitzen du zein den sobran dagoen zarata eta zein ez, gero egia da eskuz ajustatzen joan zaitezkela, ez, eta pista batzuk eman, edo frekuentzia hauetan, edo baina hori denak pentsatzen dut ez inteligentzia artifizialarekin ari direla. Da, metodo bat, nolabait, estimatzeko zer gertatuko den gero, eta horretarako egiten dezu entrenatu, eta beak asmatzen juten da nolabait, ez? Eta tonta zitzen dugu inoiz irratin, baina bai daudela sare neuronal batzuk nun artisten moduan iteituztela kuadrok. Eta artisten estilo desberdinak erabilita kuadrok sortzen dituzte eta badaude style transfer deitzen zaion nik uste da. Orduan zuk hartzen diozu zure irudi bat, esati diozu sartu iazu estilo hontan irudia bihurtu zazu estilo horretara. Bai, pop art edo, hori izaten dela igual ohikoenetarikoa. Orduan igual oso familiarizatuta gaude, baina horrek bai daukela bastante lan atzetik eta bueno, metodok desberdinak izaten dira, operaziok pixkat desberdinagoak izaten dira, baina normalean iten duna informazio guzti hori kodifikatu nolabait eta gero dekodifikatu artista horren arabera eta bueno, bai. Oinik batzutan egiten dut baina nahi gabe. Bai. Selfie bat ateatzen noa eta horrela gertzen naiz estilo Picasiano. Ez dela, claro. Eta beza Renuako egunak ere izaten ditugu. Oso gutxitan, Picasiano gehiago izaten da. Renoir nahiago nuke. Horre Googleek baditu erraminta batzuk, ez? Argazki eta irudiak arte mota bateruntz edo besteruntzera ematen dituzkizutenak, eta horren inguruan noiz baita aritu garela, ez? Bai. Eta bida, hemen ikusten ari garena da, baita adimen artifizialari esker, koloreztatutako Ana Franken argazki bat, eta kontatu behar dizuegu, identifikatu dutela susmagarri bat, dirudi badakigula nork salatu zuen Anne Frank gaixoa. Esaten dute Arnold Vandenberg, notario juduak, esan ziela naziei Anne Frank non zegoen izkutatuta. Bueno, Anne Frank eta ber familia. Eta bueno, hemen ikertzaile talde bat ibili da 6 urte zegiaren bila, historialari batzuk, eta bueno, bestelako aditu batzuk, eta izena jarri dizkiote Anne Frank salatu zuen pertsonari, eta esaten dute ziurrenik egin zuela bere familia propioa babesteko. Baina ze orain arte misterio batzen nola jakin zuten naziek non zegoen izkutatuta eta bixe bat duela ordu batzutako albistea. Arnold Vandenberg izan zela dirudi. Bueno, bazuek ere erraminta hau saltxatu nahi bat duzue, deepai.org, alegia DEEPAI, deep ai hori nundi dator, Artificial Intelligence, hori da, Deep Artificial Intelligence, deepai.org, eta gero Machine Learning Model Colorizer. Bueno, hemen jarriko dizugula. Bueno. Nekatu egin dela. Jazta. Dena eman duzu. Hortxe daukazu, nahi baduzu bertan saltxatzeko.
eta kaso badituzu ez zuen, ez dakit, arbasoen, irudi txuri beltzekoak, eta, bueno, proba egin dezakezu. Egia da, behin proba egin da, orokorrean, programak, lehen ere erakutsi dugun irratizar horrekin, egiten duena da, kolore pixka bat eman, lehen interpretazio bat egin, gero, edozein editoretan saturazio gehiago eman da, nik uste kolore horiek indartzea lortzen dela, eta kaso behar duela. Naiz eta, bueno, igual garaietako argazkiek ez duten beste kolore, egongo zien egoerak argionarekin un kolore gehiago egongo zan, ez? Eta hor nabari da nahiko sutila dela, kolorezatzen duela, egiten duela, ez? Programak aukera bat, definizio bat, kolore hauek, baina gero uzten dituela desaturatu xamar, ez? Da, argazkia bera aterazen momentu nahiko saturatuta zeolako argazkia. Hau da, momentu horretan aterazen honen txuribeltze horrek zeuken informazioa, esan genezake, nahiko saturatuta egongo zan, orduan oso zaila da, esan distribuzio horretan, ez, oten dia histogramak, ez, iruditan. Nolabait, hor ere informazio hori galduta egongo zalaia, eta orduan horregatik emate dio sutil kolore hori. Running away with me. It was just my Gaur abiatu dugu saioa, esanez genuela, efemeridien artean David Ruffinen jaiotza, eta The Temptations taldea entzun dugu, eta The Temptations and Just My Imagination kantu honekin, Running Away with Me, agortuko dugu gaurko 318 garren saioa, urtarrilaren 18ko hau, zuen baimenarekin mintzat? Bai, esan dezagun agur. Penaz, gustora gaude, baina... Baina, bueno, nahi hemen gatuko da, baina pixkaten gurin da. Baina ez aztuin atzo egin zenuena, lagun honekin ere azkenan hitz egiten hasi eta edaten hasi, eta... Ez, baina, goze pixka gukaz. Bueno, jan, bai. Unai elordi dalgo, mila esker, eta menik azte parate elkarra ikusiko dugu berriro. Laster arte, Unai. Maitena, zu datorren aste arte? Bai, datorren astera arte, eskerrik asko egun honetan jartzeagatik ni eta ez astelen batean, erresiago dala esateko, baina bai, urrengo astean ikusiko dugu. Perfecto, txaua. Egun aldaketa eskatzen ari da. Ez, ni zorion txonez gaur. Gaur, beste astartetan ez, baina gaur bai. Gaur bereziki. Goiuri ez eizarandia, bihar arte. Pazientzia. Arratsaleko 4etan hemen ikusiko dugu elkar? Berriro? Guk eta entzulek nahi baduzu ebintzat, hemen izango gara, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean. Hala, izan ondo, bilar arte. Pazientzia y paletra. Y paleta. Paleta koloren, ez da? Venga, bagoazela, jo! She doesn't even know me. Just my imagination once again, running away with me. Oh, tell you it was just my imagination, running away with me. I never knew that I can't forget it. Just my imagination, running away with me. Keep calm and bigarren kafea.